Sí, por favor. Vale, Raúl, yo me quito de aquí, ¿vale? Que te molesto. Vale. Kaixo, arratsaldeon, Ordiziatik agurtzen dugu gure entzule guztiei eta hemen bildu den jende guztiari ere. Hasi da oraintxe 9. Ordiziako mitina eta hortxe daude 200 metroko neskak azkeneko metroak burutzen. Hortxe dabiltza, aurretik... Lehen postuan Clara Lozano, azkeneko metroetara iristen ari den bitartean, atzetik Alazne Garrido harrapatu nahian, baina badirudi garaipena Clara Lozanorentzat izango dela gaurkoan, 55 segundo eta 50 zentesimako markarekin. Nik uste ja lehenengo probantan ikusi dugula eta nahiko deigarria dela ze maila daukagun gaurkoan bertako seriean irabazleak 55 segundo da 50ko marka egin izateko. Bai. Euskal Herri mailan noski lehenengoa baino estatu mailan hirugarren probarik garrantzitsuena bihurtu dela Teneriffeko eta Madrilen atzetik rankingean gora egin eta hemen puntu gehiago banatuko dira, atleta garrantzitsu gehiago izango ditugu hemen, nola ez, eta izar, elite mailako atletismoaren izar nagusi asko hemen izango ditugu lehian. Orain jarraian 200 metrotako gizonezkoen bertakoen serie izango du eta bertan jada pistan ditu eta momentu batetik bestera pantailan ere ikusiko ditugu. Urko Navarro superamara bateko atleta, Ibai Agirrezabal Orioko kamaltzienikoa, Sekou Sisoko Arrasate atletikoko atleta eta Mikel Dolaraga Durangoko atleta lekeitiarra. Bere marka kontutzan eugitza baditugu, oso parekatuta daude laurok, denak marka oso antzekoak dituzte, 50 segundotik bera, eta ikusiko dugu nola gertatzen den lasterketa.
ikusiko du, zeren, bazirudien onera iritsi garenean haizea pixkanaka gutxira zijoala, baina orain berri ere areagotu da, eta gainera ikusten da, ez? Hemen ordizen normalekoa izaten den bezala, metako aldean alde dugu eta kontrametan kontra. Eta hori normalean egia da 100 metroetarako ez dela inkomenigarria izaten. Horregatik normalean mitin hau hobea izan ohi da 100 metroetarako, 100 metroetarako baino. Baina edozein kasutan temperatura oso atsegina, nik esango nuke egun ona, hori kontuan hartu bere eta lehenik eta behin 100 metroetako bertakoen serietan eta gero jada mitineko serietan ere ze maila ikusten dugun eta ze marka ikusten ditugun. Mailagatik inoiz baino maila hobea izango dugu, beraz ikusiko dugu zer lortzen duten. Bai, hasierrek esan duen bezala, ikusten da hor ditugun bandera, Euskadiko banderatxo horiek nola mugitzen diren eta nola haizea hemen metan alde dago eta logikoki kontrametan kontra. Eta normalean pista honetan zazpitatik aurrea pixka eta haizea jaisten du eta azkeneko karreetan, eguneko karrea entzako igual txarto etorriko da, baina 1500 eta 800 korritzeko uste karrea politago ditugula. Zutik jarri dituzte berriro 100 metrotako atletak jada prest zeudenean, momentu batetik bestera aterako dira berriro, eta hori, aipatzen zenutena nik eguraldiaren predikzioa begiratu nuenean beti gustatzen zait haizearen kontuari erreparatzea. Egia da, bazirudiela eta honea iritsen izenean arratsaldeko 5 inguru hala zirudiela kurban alde gehiago izango genuela, eta badirudi alde bateraka ere jotzen duela haizeak, baina beti esan bezala ordizian normalean hemen azkeneko rekta honetan haize hona izaten da bai 100 metro eta bai 110 sietako lasterketetarako, eta gaur ez da excepzia izango 100 metroetarako finalerako agian bai, baina final erdiak momentu batetik bestera izango dira, ordu bete pasatxo barru. Beraz, bertan ikusiko dugu ze marka lortzen diren. Nire apostua da 2023 urtean egintzen mitineko rekorra 10 gaur birrindu egin daitekela. Beraz, ikusiko dugu ze gertatzen. Osorionez urtetik urtera gero eta aleta hobeagoak ikuste ditugu hemen, eta horrekin markak berez hobeak izango beharko dira, baina ikusiko dugu. Bai, eizen kontuak eta rekorren kontuak hasierrek zerbait badaki, zeren duela urte pare bat hemen bi aldiz egin zuen, ezta? Gipuzkoako errekorra. Eta beste errekorren artean gaur agian berriro ere Gipuzkoako errekorra hemen bertan ikusi dezakegu, beraz. A ber, sorte dugun. Badiru pixka bat lasaitu dela haizea orain. Seko usizoko laugarren kalen ateatzen dana aurten denbora marka hoberena daka, laugun arten, eta marka pertsonala baita ere hoberena daka. Bai, abian dira, 17 urteko atleta, Arrasate atletikoko atleta, beraz atleta gaztea. Ikusiko dugu nola dabilen gaurkoan. Mikel Dolara oso azkar atera da. Oso azkar. Eta superamara batekoa ere, bigarren kaletik joana ere oso azkar joan. Bai, Urko Navarro. 22:63ko pausoa, azkarra 49 segunduko eta izateko. Eta esan dugu seri berdingo izango zela, eta alaxe izango da. Bai, azkenean. Aurreratu da, eta ia marka pertsonala egin du. Biek, lehenengo biak itxi dira en un pañuelo, esaten den bezala. Eta Ibai Agirrezal segurazki marka pertsonala egin du,
berrogeitatzen... Bai, 49, 87 zuen, eta 49, 44 ez bada izan, 45 edo 45 izango da, beraz. Bai. Agian bera, hemen ja irabazle bezala emate diote marka joan, beraz, Orioko Kamentziniko atletarentzat marka... Azkenean bai, gainditu du Sisoko. Bai. Aurretik zijoana, bai. Pixka bat indartsuago iritsi da. Hontaz gehiago hitz egingo dugu berriro ere 800 eta 1500 metroetan, ez pausa pasatzeko denborak, baina 800 metroetan ere aipagarria izaten da nere gustorako, eta hau beti esan izan dute, Espainia mailan eta Euskadin ere ikusten da, agian azkarri pasatzen dira atletak, nik uste beste munduko toki askotan ikusten direla, esango dizut, adibidez, referentzia ez dela estatu batutan beti izaten dela gure referentzia, 200 metroetako pausoa ez dela hain azkarra izaten beraien 200 metroetako markarekiko, eta 22 segundo 60ko pauso bat, 59 segundo korri egiteko barbaridade bada. Ziurrenik, bai Urko bai Sekou eta bai Mikelek, topera eginda 200 bat, 22 segundutatik ez dute jeisten, beraz, 6 dezima besterik ez margen hori ustea, niri arriskatua iruditzen zait, eta bai iruditu zaitela, lasterketa azkarragoa izan dela lehen 200ean, eta azkenegoan borroka hutsa izan dela, ez pareta bat enkontra. 200 metroak beti izan bar dute horrela, baina kontrol apur bat lehenengo 200 metroetan. Urko Navarrokin erraz ikusi da, ez? Nola azkar egitea dan, eta 300 garren metroetan lehenengoa zijoan, baina azkeneko horrektan geldirik geratu indala. Ez da erresa, baina egia da, nik pentsatze dela zer endemikoa dela. Bai, Gipuzkoa mailan, Euskadi mailan eta Espainia mailan, agian ohitura gehiegi dugula azkarregi ateratzeko. Gaitasuna badugulako agian 200 metroetan azkar pasatzeko, baina gero bigarren 200 metro gelditzen gira. Normalean erreferentzi bezala aipatu hori da gizonezkoetan bintzat 2 segundu terdiko galera egon behar duela. 22-6en pasata 2 segundu terdiko galerakin 47 segunduko marka batez hitz egiten egongo ginen, ez 49 segunduko marka. Eta bueno, nesken hirugarren seriak hau 800 metrotan, hasiko ja 800 metrokin. Eta 5 korrikalari aterako dira. Bai, martxan daia da, bueno, ustez 5 ziren, baina uste denak ez direla aurkeztu, hiru atleta ditugu bertan, nor baino nor, eta haiek, okerezunago Katia de la Fuente, Sofia Natale Belamendia eta Lucia García dira. Beraz, 2:14, 2:16 eta 2:17ko atletak, 20 eta 23 urte zazpikoak. Eta azkar paratzen nahi dira, 200 oso azkar. metros, 29 segundutan, dakaten markarentzako, biaia pixak gertatzen. Lehen aipatu duguna. Bai. Agian exageratuago. Bai. Hemen egia da ez beti karrera de mitin esan izan zaio, ez mitinetan beti horrela ero moduan ateratzeko tendentzia badagoela. Egia da, ausardia puntu hori beharrezkoa dela, ikusiko dugu ze punturaino eraginkorra den. Zer momentuz ez dute hainbeste jaitsi ritmoa. Eta bat bost, pentsa. Bat bosteko pausoa, 2:14, 2:16 eta 2:17ko atletentzat azkartxo da. Bai. Oso gogorra ingo zaie bigarren buelta. Bai. 800 beti esate dute 600 garren metrotan azten diala, eta handikan aurrea korritun beharra da. Atletismoko azkeniko 100 metro motelenak. Bai. Eta, bueno, ni beti esate korritun duanen bakoitzan, nola ailegatzen zean azkeneko 200 metrota, ailegatu behar zaela, sensazio batzukin, utzi gabe egon da, ez? Bestela, horlako sensazioa baldin bazkazu, hile egiten zala azkeneko 200 metrotan. Bai, ikusiko dugu zeren momentuz, Sofia Natale Belamendia 2:16ko atleta doa lehen postuan. Jada ikusten da, erritmoa oso bestelakoa dela. Bai, baina orain txapatzen da, eta, bueno... baina mantenduko da, Bai, baina marka egiteko... Sufritu ingudu asko, ez? Oso gaizkiaka. Baina, bueno, 3 bakarrik atea dira, eta aurren atea da,
Amabi, amairu, amalau, Marka ez du egingo. Sei, amazazpi. amazazpi. Ba, bueno, naiz eta bakarrik korritu. Bai, baina pentsa, lehenengo Bai. 200 metroak 30 segundutan, 200 Bai. metroak minututa lau 5 segundutan, eta Bi amazazpi. eta Baina, bigarren... 2 segundu bakarrik karrea gabe, ba, bere markaren gaineko Bai. 2 segundu bakarrik Bai, baina... karrea oso ona da. Baina, claro, bakarrik horrein dute. Entrenamendu ona. Bai. Bai. Esan Eta, bezala. bueno, Gipuzkoa eta Napar mailan oraintxe akagun sortzeuna ba, ezagun askokin. Bai. Bueno, ohituta gaude. Ba, gehienak Imanolen ezagunak dira, eta etxaiak ere. Bueno, etxaiak ez, beti aurre korritzete, baina behintzat, aleta oso ezagunak, eta baina forma oso onan daudera. Bai. Hementxe akagu, ba, igual Iker Anglada, eta bueno, Zunai webun, Zunai estatu batutan egon da aurten, ez? Bai. Korrika egiten, eta marka oso onakin dator, bat 53. Gero, bueno, hementxe veterano bat, Javi Sola, Javierrek 52 urte dazkauztet, eta aurten bat 54 egin du, oso azkar da, 40 urtetik aurrera biti jaistea kriston marka da, eta ja, olako markak egitea, bueno, da izugarria, ez? Baina, bueno, Naparraldean, ba, azkeneko denboraldi hauetan, ba, usteet belokiko taldekoa dala, entrenatzeiaren taldekoa dala, usteet, eta lan izugarria egiten nahi dutean, eta mediofondista oso nakateatzen nahi dira, ez? Gero, bueno, Victor Jauez, final oso ona akala, usteet, ba, karrera hau bat 45 aleta esente jaitsi dezaketela gaur. Bai. Gainera aurreko lasterketan ez bezala kasu honetan multzo polita Bai. daukate, bata besteari beti gertatu daiteke, bai lagundu edo edo zopatu baita ere, ez? Baina bai. ikusiko dugu. Bai, batzutan ez dira lasterketa garbiak izaten hainbeste jende dagoenean. Bai. Eta badaude ere atletak hobeto mugitzen direla entorno hontan, eta beste batzuk, ba, gehien gustatzen zaiena, ba, lasterketa garbiagoak edo estiratuagoak izatea. Bueno, a ber nola... Ba, bueno, ni ziur nago behintzat, karrera motela ez, baina inori aurren pintzen ez bada, Iker Anglada aurren aterako dala, seguro. Osea, oso ausarta dia nahiak, nahi Sander, nahi Iker, eta bueno, ziur nago aurren aterako dala, seguro. Bere kide bat, taldeko kidea eta entrenamentuetako kidea, Julen Goenaga, serian dago baita, eta usteet igual behai laguntzeko asmoakin agertu indala hemen. Bueno, ikusiko dugu, a ber. Bai. Ekitaldiari egiteko informazioa, baina bien bitartean hemen dauzkagu. Bertako atletak. 800 metroko gizonezkoen proba Oraindakate asko zaize gutxiago. Pentsat hemen ikusten diren banderak iaia geldirik daude. A ber suerte duten. Eta berreuna azkar pasatuko dute, seguro, Ni uste hauek eta pekatu egingo dutela hemen. Ba, dijo este. Bai. Bueno, azkar atera. Eta Iker ziztu bizian. Aurre hartu urtu ja, kale librean agertu india, eta Iker Anglada aurren, Itor Iturralde baita oso ondo. Aber zenbaten pasatzen dira berreunak. Zazpi. Buru. Bai, bueno, Iker lasterketa lanzatu egin du, eta ikusiko dugu lareuna zenbaten pasatze dute, aber zazmoak aten. Banan fila india joazte. Hori normalean, lasterketa azkar baten seinale izaten da, badirudi bi talde... Eta gero bi oriotarrak, eta gero sola. Sola eta gero karrea moztu inda, baina Victor Jauez hemendikan aurrea... Bai, azkarra da, bai. Final oso onak, azkeneko 200 metrotan oso ondo korritze du, baina eske karrea aurren oso azkar dijoa, Ikusi zakegu nola
errelebo hartu indiote Iker Angladai. Bai, Mendieta jarri da aurrean, bai, Mendieta da marka hoberena daukana. Bai, eta Aitor Iturralde pintxatu egin du, kongestionatu egin da pilo bat, geratzen nahi dela, eta Javi Sola Naparra, esan dugun veteranoa, oso ondo, oso ondo pasatzen nahi da, eta aurrea dijoa. Bai, bai. Bat 24 inguru, 600 metroak. Bai. Eta orain jada ikuste dituko azkeneko rektara sartzen ari direlarik. Ruben Mendieta, nik uste irabaziko dula. Bai, bigarren Iker Anglada, hirugarren Sunai Huegun. Sunai Huegun baita ere oso ondo, eta marka politia berrogeitai. Bueno. Marka politia indute, marka politia, bai. Eta berrogeita bost artean. Esango nuke, Ikerrek marka egin ez badu, oso gertu geldituko dela. Bai. Eta gero atzetikan uste Victor Jauez arte berrogeita bost hortan ibili dala, igual ez dutela jitsi, hor ibiliko dizidan, baina Victor berriro azkeneko bueltan oso ondo korritu egin du. Bueno, erbi bikaina izan dute Iker Angladarekin, Bai. Eta erbi bikaina izan da ere, gero bigarren postuan jarri da, eta berak aprobetxatu du bigarren bueltan Rubenen lana, baina. Bai. Ruben bigarren buelta guztia beha bakarrik, eta 53 geistea lan bikaina, Beha, bueno, 51ko atleta bat da, diala ja... Baina, bueno, aspaldi egin zuen marka hori, nik uste du aurtengo markarik onena dula. Bai, aurten uste denboraldiko marka dala, bai. Hemen dion, hemen ala dio, bueno, ez dago hain ziur, baina, hemen informazioa, bidalituen informazioa hor. Baina, bueno, bere marka gainetikan segundu bat bakarrik, eta azkeneko buelta beha bakarrik tiatzen, bueno, balioa eman behar dioguz, oso zaila da sortzidun bat hola marka egitea hola korritzen. Bai, lasterketa politia izan da. Bai. Eta orain 800 metroetako geroko irudia, ez da? Bai. Bueno, behintzat zuti dago, Bai. Askotan hor zutik etzanda ez dago postura honik harrapatzeko. Ez. Beti esaten dizute gainera ez horrelako momentutan oinez jarraitzeko, ez gelditzeko, eta ez dakit ideia ona edo txarra izango den momentuan ez du ideia ona ematen behintzat. Baina, bueno, beste behin ere, bat 52goa izan da, bertakoen serieko emaitza, bat 53 azpitik. Beraz, gerora prestatuta ditun seriekin, zer esan ez da. Leno kafe bat hartzen ginenean komentatu du, ez? Bigarren semifinalean, hau da, bigarren finalean markatu, hau da, ez final ofizialen ere ez, atleta guztiek, bat 50 azpiko aurtengo markak dituztela, beraz, duela urte batzuk ordizian maila ona egoten zen, eta horrelakoak, orain ikusi ditugunak bestelakoak izaten ziren lasterketak, imaginatu, ze lasterketa izango ditugun gaurkoan ordu batzuk barru. Bai. Eta, bueno, nesken irugarren seria, eta bertako seria ikusiko dugu. Eta, bueno, marka hoberena, denboraldiko marka hoberena, Violeta Alonso, Grupo Empleoko Pamplonako atletismoko taldekoa da. 4 minutu, 36 segundokin. Berez, ikusiko dugu, karrea noa ateatzen dan. Segurazki, bueno, lehenengo lareunen azkar pasatuko diala, beti holako izaten dira, eta ez litzateke arraroa izango, bat 13 pasatzea hola. Ikusiko, Bai, hemen, bueno, bai Euskadiko, hasi dira ja. Bai. Eta, bueno, nesketan beti, lau hogeita marrako muro hoi dago, eta marka hoi hor tarte hortan ibitzeko, nahiz eta pixka gertu ez dakaten, baina hala ere ausartateateko dira, mitin bat da, eta bueno, askaratea dira. Helmugatik pasatzeakon,
ikusiko dugu lehenengo. Bai, ez dut uste hauek 4:30 Ez, jaitsiko du nik zeren. Oso zaila da. Nik uste dut Sorpresa handia izan. atleta Bai, horiek bai. egongo dira beste Hurrengo serian, bai. Hori da. Baina, bueno, Hori da. a ver, Lehenengo 300 metroetan bai. bat berrogeita Bueno, bost inguruko pausoa. desente Baina hasta- Violeta Alonso ez da atea, Ezan dugun atleta, grupo enpleoko atleta ez dago, eta, bueno, hala ere, Bai. bat 13 nola pasatuko dira, Bai, 8, 9, Izaskun osesek hartu du Bat 12, 12, bai, oso azkar, Bai. Bat hartu du 12, responsabilidadea, bai, bera hori da 40 urtez gorako atleta, Bai. 4:39 marka du, marka berena, aurtengo marka berena 4:47. Beraz, aurten egin duena baino, Bai. desinte azkarrago. Bai, bat 12, 4:30 marka da, 1500, eta, bueno, 1500 sortzionan bezala, azkeneko 1000 pasa behar duzu oso erraz edo behintzat ritmoa kontrolatzen, eta ritmo hau, nahiko azkarra da, beren markak esate duten, baina askoz azkarrago, baina, hau sartatea dira, esan dugun bezala. Bai, bigarren itzuli hau burutzen ari diren bitartean. Aipatzi arrentzeren orain konturatu naiz, jada grada bete-betea dugula, eta fijatzen bazarete telebistan ez da ikusten, baina Ordiziako igerilutan dagoen jende guztia ere mitinari erragatzen ari dela. Bai. Beraz, Bai. espektadore asko Bai. gaurkoan. Bainito eta atletismo. Bai, gainera egiten duen eguraldiak ere eskatzen du. Eta ritmoa jaitxin da, desente, Bai. bigarren buelta indute, bi Bai, terdi, bai, hori da, ja. lehenengoa bat 12, Bai. bestea bat Ta bueno. 18, bueno, normala da, Bai. Azkarregi Azkarregi ateratzen dira, dira. eta gero 5 segundu buelta baten askoa eta gaina beste bi gehatzen dira. Bai, eta hemen gerora ikusiko duguna ez bezala ez dituzte referentziarik, zeren geroko serietan bai erbiak eta baita ere laguntza elektronikoa izango dute, ez? Bai. Erbi luminoso horren bitartez, eta horrek ere asko egiten du. Aipatu ez duten bezala, gainera, Violeta Alonso bazela atleta marka hoberena zuena, ez da aurkeztu ez da ere, beraz nik uste arrisku puntu hori hartu dutela lehenengo metroetan azkar ateratzen, eta orain egian karrera guztiz apurtuta dagoen bitartean, badirudi berriro ere lidergotzan aldaketa izango dugula. Bai, bi atleta gelditu dira Eta aurrea. Izaskun osesek hartu du lehen postua 70ean azkeneko 400 metroen faltan. Beraz, ikusiko dugu. Eta zaila eukiko du, bere marka, aurtengo marka berdintzeko bat 12 nola korritu behar dula azkeneko bueltan, eta nahiko azkar da, 3 kilometro bakoitza, 3 minututan korritzea. Hor bien artean dago. Bai, baina ondo bukatzen nahi du. Kontrametan oso azkar eta oso erraz korritzen nahi du, azkeneko 200 metrok nola egite ditun, azkeneko kurba hoi. Nahiko luzea egiten dela beti. Bai. Hurbiltzen Azkeneko ari metro zaio. horiek luze egiten dira beti. Igual du ze marketaz hitz egiten ari Bai, garen, bai. bakoitza bere limitera iristen Hori denean da. oso luze egin daiteke azkeneko 100 hori. Azkeneko 1 metron sartutak, Bai, eta bia nik uste- batean, eta pentsa 4:30. Bueno, Bai, nik esango nuke Bai. A ver, ez. bat 45 azpitik izango dela. Bai. 40, no? Bai, 44. Marka egin du, Bai, Izaskun osesentzat. Izaskun ez marka, bere aurtengo marka, bai. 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 Denboraldiko marka izan da. Bai. Oso ondo. Eta hemen irabazleak Aranaga Gutierrezek marka pertsonala ere Bai. egin duela. 3:10 korritu indute, kilometro bakoitza, Bai, pentsa. neska urratxan dago, karrera bat eta marka egiten du. Duela gutxi egin zuen marka hori, eta gaur ere hobetu du, desente hobetu du. Ja, 4 segundutan. Oso indartsu bukatu du.
Bueno, hautxe gelditu gabe. Horrentxe dugu beste Bai, jada prest dauzkagu. lasterketa bat. Errepikapena ikusten ari garen bitartean, ez? Jada gizonezkoak prest dauzkagu. Kasu honetan 15 gizonezko zeuden apuntatua, ikusiko dugu denak ateratzen diren, eta serie honetan hainbat marka jada 4 minutu azpitik. Eta jada martxan dira. Bai. Aurkezteko denbora ere ez dugu zen, eta jada martxan dira, eta jada lehen postuan ikusten dugu Unai Mendizabal Txindoki atletismo taldeko 23 urtez azpikoko atleta. Eta bigarren Unas Armendariz nik uste dut dijoala, da markarik... 12 partaide, 15etatik 12 aurkeztu dira. Bai. Unas Armendariz markarik hoberena daukana, 24-28. Bai, eta bueno, bai, ematen du Txindokiko atleta, ia erbi bezalatea dala, zetiatzen nahi duen bezala, ematen du karrea aurrea bota indun bai dula. Bai, hogeita... Bai, Adrián Pajares 3. postuan. Bai. Eta, bueno, oso ondo kokatua baita ere, arkaitz iratuzta, 3000 obstakuloko espezialista. Zazpiko talde bat osatu da badirudienez jada. Eta bueno, dugu zeren, badirudi aurreko lasterketetan ez bezala, aipatu zutun bezala hemen sasi erdi bat behintzat badutela. Bai. Eta karrera guztiz luzatua dagoela. Korritzen nahi duen bezala, erbilanen dijoa, teknika horrekin eta epea dena maten nahi du. Bat 17 pasa dute. 1000 metro egiten ditun. Zaila izango da. 17 pasa dute 500, oso paso ona da. Bai. Atleta hobek daukaten markentzako marka kontutan eukiz. Eta aber noraino iristen den. Bai. Lan bikaina egiten nahi du. Bai, primeran. Arkaitz aurrea dijoa. Gero eta atleta gehiago batzean gelditzen ari dira da lasterketaren ritmoaren gatik. Baina, lasa, Arkaitz aurrea joan behar dula, baina uste pixkat urduri ipini indala mosketa horrekin. Eta, bueno, saiatu inda azkarregi zati mosten. Baina, bueno, Adrián Pajaresen gurpilan ipini inda, txirrunda ditzen itzaretan bezala, eta, bueno, ikusten dugu erbilanak bukatzen ari diala, ze herri indala, bai. Unas Armendariz jarri da buruan orain. Lan ona, ala eta bai. Oso lan ona, aber nola pasatzen dituzten 1000 metroak. Eta Unas oso ondo, aurrera joan oso ondo. 54 amalau, bai, amalau, 15, bai, aber... Eta Arkaitz oso ondo, Arkaitz iratuzta oso ondo bukatzen edo, Unasen bila dijoa. Bai. Baina, bueno, a ber... Oso pasona, Eta Arkaitzek atzeak juten nahi pixkat. Oso pasona Unasena. Bai. Eta marka hona ingo du, aguantatzen dago. A ber. Bai. Momentuz behintzat esango nuke badijoa aurrera. Bai. Eta atzetik Pajares aurrera dijoa, baina asko jonin da. Arkaitzek lehen aipatu dugun bezala ez. Urduri ipinin da. Aldaketa bilerik eginda. Bueno, nik pentsatzen nuen aldaketak egitea medio fondon etzela onargarria. Aurten hainbat Diamondietan ikusi duen gauzekin ez dakit zer pentsatu. Baina egia da agian bertakoen serie maila baterako gehiagizkoa izan daitekela horrelako aldaketak egitea. Atleta gaztea eta bueno, nahiko normala dela. Karrera bikaina egiten bikaina eta bere marka... Bai, txikitu ingo dula, Bai, 48, 49, 50, oso ondo eta... Goz ospatu du, harrigarria iruditu zait ze gaitasuna zuen zerren gainea hemen lehen plano batean ikusten genuen bestinuko sufrimendua aurpegiarekin. Hala eta guztiz ere, aurpegiak gauza bat esaten zuen, baina hankel kostu bai, zankada oso zankada luzea, bai. Baina, iaia 2 segundutan jeitsi indu bere marka, eta azkeneko 600 metrok bea bakarrik horretik ditu. Eta ipagarria da, ipagarria da... Bakarrik, oso... Tipo hau egin duna, ze... Ni uste,
karrera on batekin, Bai. 350 ibili daitekeela, zu bakarrik olako karrera bat egin badezu, Bai. askoz gehiago egin dezakezu karrera batekin, edo erbilan txukun batekin, ez? Eta naiz da Bai, nik bere... Unai Mendizabal Unai induna da... afaltzera gonbiatu dezakela. Bai. Eta guztiz ere, meritu handia. Hoi da, baina... Bai, eta hemen irudietan ikusten da, naiz eta aurpegiak, hor ikusten zaio oso pozik egin duen marka eta lanakin, bai. Mutil gaztea... duela... Unaxekin duela 2 urte, beha mes 7 urte zezkala, nik horretu nun beha egin 1500 kopa baten, Euskadiko kopa baten, aurratin zidan azkeneko betan, esan baina nondik atea. Ezken nire semeka izateko adinaaka. Bai, 19 urte ditu mutil honek, eta bueno, oso marka polita da. Bai, aipagarria da, mitina den bezala, ez dela zioren dikan, hau konpidapenak ziala karrera hauek, eta karrera oso politak ikusi ditugula. Ya lo creo. Bai. PLP mailan edo Gipuzkoako mailan ikusi ditzakegun karrera hoberenetako bat ikusi ditugula. Bai. Eta kalentamentua izan da bakarrik, ez? Hala da. Bederatzigarren ordizia mitin honetako irekiera ekitaldi ofizialarekin bat hemen daukagu, Gorka Iturriaga, Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendari arduraduna. Lehen aipatu dugu nola 800 metrotik minutu eta 50 segundutik ze zailtasunak daukan, eta bueno, oraintxe ari nintzen ikusten, gaur ere ari da Espainiako sub-23 txapelketa Badajozen disputatzen, eta oraintxe ikusi dut, hemen egongo zen atleta nafarro bat Inigo Gineak, bat 59 eta 83 egin duela bere serien, eta finalera sailkatu da. Oso lan txukuna egiten ari da atleta, eta ni berarekin aztezken egon nintzen, eta hori esan zian, bestela Espainiako txapelketa dela, bestela hemen egongo zela urtero bezala. Eta dirudi orain arazotxoren bat egitzen ari direla hasierako italierekin hasteko.
Aurkezpen dantza honen ostean ikusten dugu zinta mozketarekin ekingo diotela. Eutsiko dute eta zinta mozketa horretan esan bezala hemen dauzkagu Adurezerraro Ordiziako alkatea, Gorka Iturriaga Eusko Jaurlaritzako kiroletako zuzendaria eta Eneko Agirrezabal txindoki atletismo taldeko presidentea. Beraz, kirolakailua bakoitzak bere zatia eta bizia dure Bezenarrok alkateak biziko. Zinta zati horren mozketa Gorka Iturriagaren txanda eta azkenik Eneko Agirrezabal txindoki atletismo taldeko presidentea. Beraz, zinta mozketa horrekin, zinta mozketa honekin, jada mitineko ekitaldi nagusiari hasiera ematen zaio, eta gaurkoan izango dugun lehen proba, 100 metroak izango dira, lehenik eta behin, kirol egokituan. Eta bertan gizonezkoen serie bat eta emakumezkoen serie bat izango dugu. Horren ostean, umeen lasterketa ere izango da gaurkoan. Horrelako ekimenak politak iruditzen zaizkit nolabait ere, bai umeak eta baita gurasoak agian beste modu batean ezagutuko ez zuketen mundu batera gerturatzeko. Pena da, lehen Ordizian egiten zen ohitura zen behintzat lau biderlareun, kuadriako lau biderlareun hori galdu egin dela, baina horrelako ekimenak ere interesgarriak dira. Eta hori, azkenean hemen Ordizia eta inguruko txindoki atletismo taldeko, Tolosako gazteak hemen eukitzea oso polita dela. Hemen ere lehiatzen dira Benjamin, Alebin eta Infantilak urtean zehar. Hortxe ikusten ditugu gaztetxoak eta baita atera digute duela gutxi Armaileko irudi bat eta ikusten ditugu Armailak bete-beteta. Eta hori seinale ona da. Hemen nik uste dut espektakulo izugarria dagoela gaur ikusteko eta hoberena oraindik ikustekoa da. Eta gazteak aipatuta, ni aste honetan goizean azaldu naiz Anoetatik eta harrituta gelditu naiz, neska mutilak orain oporretan daude, eta izugarrizko kopurua ikusi den, neska mutil pila bat, eta, animatzen diren eta jarritzen duten kirol honekin. Pena ez dugula marka erreferentzia, ez zaitelako iruditu bate motel zirgoaztenik, Keba, gaztetxo oso. 50 metrotako lasterketa honetan, eta batek ea hemendik urte batzutara baten bat horri ikusten dugu. Baten bat ere ikusten dugu 100 metroetan. Más peso todavía. Uste ere hemen gainera sariak dituztela jokoan, beraz, martxan da bigarren 50 metrotako lasterketa. Beltzez dagoen mutil hori oso berrez, ezkerrera eta eskubira begiratzen. Gaztelak izan da un poco sobrau, baina. Bai. Horrelakoak ere heldutan ikusten dira, beraz. Baita. Ez da bakarrik umeen kontu. Eta jarraian 60 metroetan lehiatuko dira atletak. Hemen ikusten ditugu
komarkako atletaz gain ere superamara bateko atletak, beraz Gipuzkoa mailako atleta gaztetxoak. Eta berriro ere martxan dira. Eta berriro ere Bai. irabazleak oso azkar. Oso azkar, bai. Es un tanto Tolosa atletismoko atleta izan da garaile. A ver, nik kuriosidadez, bueno, manuala izango da, baino. Epa, hartuko dut. Bai, hemen alebinak dira, bate hola biztaz. Ikusi izan dut alebinen txapelketetan. Eta alebinek jada A ver, konpetitzen dute, beraz, bueno. Ara, bueno, izango dugu, Bueno. irtera sasinuloa izan dela. bai. Atzea behiratzen. Dira, eta Bueno, sortzi segundo bat. 60 metroetarako alegin batentzat oso denbora. Ya lo bat, creo, oso denbora. bai. Oso denbora. bat. Eta gainera kamarari ospatzen. Bai. Bueno, Eta ipatu bezala, jarraian kirol egokitutako 100 metroetako finalak izango ditugu. Eta momentu batetik bestera pistara gerturatzen joango dira atletak. Hemendik aurrera, esan bezala, gero emakumezkoen eta gizonezkoen 100 metroekin final erdiekin martxan hasiko da mitina, eta bertan ikusiko dugu ea da lehen referentziak ditugun haizearekiko, anemometroarekiko. bai. Jakiteko, zeren esango nuke gaur haize gutxiago dagola orokorrean izaten dugunarekiko, eta 200 metro bertako serietan ikusten genuen haize hori apurtxo bat jaitsi dela, Bai. eta akaso orain kontran. Orain kontra da, bai. Bai, aldatu inda Egon pixkat, daitekeela. baina Bueno. pixka gutxiago, esan dugu, Gutxi zazpiak aldera edozein beti kasutan, bai. haizea aldatzen edo jaisten dela pixkatxo bat. Haize gutxi edozein Bai. kasutan, ez dugu agian izango Bai. beste urtetan bizi izan dugun bat punto askoko Ez. lasterketa magiko horiek, baina Bai. edozein kasutan nik uste egun polita dela, temperatura aldetik oso atsegina, haize aldetik Oso erreferentzi gutxi, bai. faltan behintzat orain banderekin bakarrik, esango nuke haize gutxi dela, Bai, eh? Ia bat ere. Ikurriña hortxe Oso gutxi. Bai. Beraz, bueno, haize gutxirekin ere korrika egiteko aukera asko daude. Bai. Oraintxe pase diate antolakuntzatik txuleta bat, eta hemen jartzen diate ze helburu dituzten, Erbiek. Erbiek, eta, bueno, erbiek eta irabazleak. Baita ere. 800 metrotan, helburua da bat 54 egitea, izugarria izango litzateke, eta erbiak... Uste, mitineko Bai. errekorra... Luzetik izango litzateke, bai. 45 da, lehen urten izan zen. Bai, bueno. Bai, Bueno, Ousama Nabil. bai. Eta erbiak 51an pasako behar luke. Bi serian bat 57 da helburua, eta erbiak 52 eta 50 pausoa, eta C serian bat 59 eta erbiak 53 eta 30 pausoa. Eta hemen harrigarri izuriten zaidana da 2005ean 3:34 helburua pasatzea. Bai, Uf, Eta errekorra 3:34 da baita. Bai. Aurten aipatu dugun bezala 1500etan astakeria galantak Bai. Bai, Europa mailan, bai Bai, mundu bai. mailan, eta nik uste ordiziak ez duela Bai. atzean geratu nahi alde hortatik. Bai. Bueno, eta 100 metrotako lehenengo seria ikusiko dugu. Bai. Kirol egokitutako atletak bertan dira, Bai. Jorge Tejerina, Alejandro José Castellanos, Clemente Kiril, Unai Álvarez, Gonzalo Iniesta eta Jon Revuelta. Hemen ditugun mitineko errekorrak agian marka aipagarriena da Rosmari Almanza kubatarrak egin zuena 2021ean. Bai.
momentu hantan ikustu izan zela urteko markarik, Munduko munduko marka markarik hoberena hoberena momentu momentu Guaina hartan. komentatu egin genuen, hiruak gaude. Bai. Momentu hortan. Gero egia da, 1:56, urte hartan bertan, 42. Joko Olimpikotan etzela inondo lehiatu, Rosemari ez, Almanza, baina baina- momentu hartan ikaragarria izan zen, Egun lasterketa hartan hura erbia aurreratu zuen 200 metro Bai. pasata eta Bai. berak bakarrik egin zuen Izan lasterketa. zen, lasterketa hori nik oraindik buruan dakat izugarria izan Bai, zen. Bai. 2 minutu azpiti. Buah, 2 minutu eta ondo gainera, bat 56. Bai. Bene. Ez takeria galanta. Zubiak gora, Eta ipatu bezala, lehen lasterketa izango dugu hemen 100 metrotakoa, kirol egokitukoa, eta lehen referentzia izango dugu haizearen norabidea eta indarrarekiko. beraientzat. Eta noski mesedez bezala, beraientzat ere. Kamisetak, botinak, aurtengo horrekarri eta lakturale Unai Alvarez, Artunduagako atleta. Aipatzekoa Artunduaga klubak eta bertan Basaurin egiten den lana kirol egokituarekiko. Bai. Bertan, Bilbon bizitzen egon nintzenean bertan entrenatzen nuen nik Basaurin eta lan asko egiten dute kirol egokituarekiko. Beti horrelako txapelketetan kirol egokituko atletak ikusten direnean bertako kluba eta bertako taldeko asko egoten dira eta txalotzekoa bertan egiten duten lana. Eta ikusiko dugu gaurkoan 100 metrotan nola lehiatzen diren 6 atleta hauek. Pues vamos a ello, vamos a ver si acaban de hacer estos preparativos a las órdenes iniciales de los jueces de salida y vamos a ver si podemos hacer una presentación rápida por la calle número 1 Jorge Pesolina, por la 2 Alejandro José Castellanos, por la calle 3 Clemente Gil, por la 4 Unai Álvarez, por la calle 5 Gonzalo Iniestra y por la calle 6 John Revuelta, a las órdenes iniciales de los jueces de salidas. Momentu honetan haizea kontra dakate, hortxe apurtxo bat, bai. Igual izango dute kontrako edo igual laterala, igual tribunakin babestuta daude. Ja da martxan lasterketa. Zereko marka berena Unai Alvarez du, 12 segundo eta 56 zentesima, eta marka eramango du etxera gaurkoan 12 segundo eta 28 zentesimarekin, eta aipatu dugun bezala uste. Haizearekin arazo askorik ez dugula eukiko markaren balizkotasunerako, beraz, Unai Alvarez irabazlea eta berarentzat garaipena. Los 6 participantes, los 6 héroes de estos 100 metros, cuando vamos a presentar también a la entrega de premios de estos 60 metros. Ahora será Robert Alevin Eskat ditugu, ia podiumean lehenengoa Leire Gereño izanda, bina Mireia García eta hirugarrena Mare Zubia. Txalo bera bat beraientzat. Hirugarren metroko lasterketan izan dira hirurak lehena eta podiumera hartzen ditugu. Kamiseta eta esnea, lakturale esnea jasotzen. Beste txalo bera bat, beraientzat. Eta bitartean hemen podiumean ikusten ditugu neska alebinak 60 metrotan ibilitako neska alebinak saria eraman dutela etxera. Jarek luken eraintzen hori. Bixi, eta zientzat ere. Eta bitartean pistan jada prest daude kirol egokituko 100 metroetako finaleko neskak, kasu honetan lehenengo kaletik Tania Castillo, bigarrenetik Leire Aereitio, hirugarren galenetik Naikari Roman, laugarrenetik Uxue Abasolo, bosgarrenetik Arrate Sanz eta seigarrenetik Amaia Bitores.
Eta bitartean, Albin mutilezkoak saria jasotzen 60 metroetako lasterketaren ostean. Kamiseta domina eta naturale esnea. Kamiseta domina eta esnea, eraman gautu etxera, beraz. Ez da gutxi. Esnea ondo azitzeko eta etorkizun batean hemen egoteko 100 metroetan nor baino nor lehiatzen. Emakumezkoen 100 metroko lasterketa egokituarekin. Bueno, ez dakit mutila, baino gurasoak seguro eskertuko dute Bai. esnearen opari hori. Egia. Espacio para todo el mundo en este meeting internacional de Olimpia, en esta 9ª edición. Hemos visto al futuro del atletismo, a los más pequeños, hemos visto también atletas locales, atletismo adaptado. Y el plato fuerte, porque esto no va a parar hasta las 10:30 de la noche. Vamos a ir subiendo, digamos vamos a ir subiendo la temperatura, no la atmosférica, pero sí la del nivel de atletas. Aquí en pantalla, Sura Solo, y Amaya Vitores, en la calle 6. Así que ya haremos silencio y a las horas después de salida. Epaien esainetara, jada, kirol egokituko 100 metroetako atletak emakumezkoen kategorian Castillo, Areitio, Roman, Abasolo, Sanz eta Vitores. Marka hoberena partekatzen dute Roman eta Abasolok aurten 14 segundu eta 14 zentesimako markarekin. Eta martxan, jada kirol egokotiko finala, badirudi 3. eta 6. kaleen artean izango dela lehia, eta garaipena 14 segundu eta 94 zentesimako markarekin Naikari Roman Ortiz atletarentzat. Eta ja hasiko dira 100 metroko emakumeen lasterketak. Bai, final erdiak. Bost dira, ez? Bost dira. Bai, eta hemen, bueno, Nerea Eugi joango da lehenengo kaletik Atletiko San Sebastianeko lasarteko atleta, 2. kaletik Carla Martiregi, 3. Marlet Ospino, 4. Maribel Pérez, 5. Isidora Jimenez eta 6. Carla Agirre. Aipatzeatik bai 3., 4. eta 5. kaleak. 3. kalean Marlet Ospino dugu, bera besteak beste Ibero-Amerikar txapelketetan zeiarrezko domina irabazi zuen, eta 11:44ko markarekin dator aurtengo denboraldian, naiz eta 11:24ko marka duen, marka pertsonal bezala, 7:22 metroetan. Isidora Jimenez, 5. kaletik, bere marka berena aurten 11:64koa da, naiz eta 11:48ko marka lortu duen gehiegizko haizearekin, eta berak du Txileko errekorra 11:19. Eta Maribel Pérez
atleta espainiarra aurten Espainiako errekorra lortutakoa, lau bider 100 metroetan, 32 urteko atleta, 7:15 eta 11:17ko markak lortu ditu. Aurtengo denboraldian 42:11ko Espainiako errekorraz gain, beraz, 3:45 kaletara erreparatu beharko dugu. Finalera gogoratu 6 atleta besteak ez direla igaroko, beraz. Momentu batetik bestera, prest atletak jada. Bai, niri pasan gazu, bai. Ikusi ditugu jada atletak beroketa lanak bukatzen ari direla. Aipatu bezala, Marreto Espino, Maribel Pérez eta Isidora Jimenez ez gain. Carla Agirre Baldezarbeganako atleta nafarra izango dugu bertan. Eta baita ere, Carla Martetigi Unikajakaen Paraiso Interiorreko atleta 20 urtez azpiko atleta. Eta Nerea Eugi atleta Gipuzkoarra. Bertan nor baino nor. Eugi Martitegi Ospino Pérez Jimenez eta Agirre lehenengo finalerdi honetan. Bueno, eta zu inor baino hobeak dakizu ez, ze importantean irteeran, nola pausoak, ze pauso ematen dian, epaiek txistu ematen dutenen, txistu edo disparoa joten dutenen, nola barnegatu behar ez? Bai, nik uste hemen Maribel Pérez espezialista dugula, gaina bera 100 metroetan marka oso ona du, baita ere 60 metroetako atleta bikaina da. Ez horren erakusgarri, irteeraren garrantziaren erakusgarri, agian bere korri egiteko estiloagatik irteera oso potentea du, eta nik uste gaurkoan ere ikusiko dugula. Bueno, 5. eta 6. geratu direnak ere gora hemen daude, 4, 5 y 6. Abian da jada lehen finalerdia, eta lehen postuan baldi Maribel Pérezek eramango duela garaipena. 11:27 markarekin. Oso... Ez dago gaizki semifinala izateko. Oso indartxu ikusi zaio, lehen metroetatik. Bai. Eta berehala, ikusten dugune haizearen erreferentzia, 11:27 berarentzat. Mitineko errekorra txuntxitu du. Hori, esperotakoa izan zidek. Egun hortan, berez baten baino gehiagotan igual ikusi zakegu hoi, ez? Bai, gaurkoan halako asko ikusiko ditugu. Bai, gaina haize gabe, jarra eukite. Bai. Eta, fondista edo medio fondista dianak, ez dute ondo ulertuko edo saiatuko dira ulertzen. Hasier, nola velozistak igual bigarren karrea egun baten azkarrago korritze duten edo nola egite duten. Igual hori esplikatzea ondo diturriko da. Abiaduraren barruan 100 eta 200 metroak 1.0ko haizea. Badirudi banderak engainatzen ari dutela, baina behian egoera desberdina dela. Bai, esan duzun bezala. Bigarren lasterketarekiko dagokionez, Ordiziako kasuan badago ordu bete baina gehiagoko atxeen aldia. 100 metrotako lasterketa batean, egia da, esfortzu hori errepikatzeko gaitasuna izaten dugula atletok, bi edo akaso gaur adibidez, leno Gabrilek aipatu duen bezala, 23 urte azpiko txapelketa lehiatzen ari da Badajozen bertan gizonezko atletek 3 aldiz egingo dute lasterketa, oraintxe bertan izan dira finalerdiak errepasatzen ari nintzen emaitzak. Eta
Eta egia da, horrelako errekuperaketa nik orain, adibidez Maribelen kasuan nik uste alaxe egingo duela, beroketa gutxi egingo dute jada finalerako, baina badagoela gaitasuna behin baino gehiago esfortzu hori errepikatzeko. Bitartean pantailan jada ikusten ditugu bigarren finalerdiko atletak, Ane Agirre Gomez Korta, Patricia Txabarren, Georgina Harris, Lirani Alonso, Lucia Bakero eta Lili Bagot. Eta hemen aipatzeko orain pantailan ikusten genuen Lirani Alonso Errepublika Dominikaneko 19 urteko atleta gaztea, berak du Errepublika Dominikanako errekorra, 11 segundo eta 15 zentesimako marka aurten lortutakoa, beraz kontuz atleta honekin oso azkarra da eta oso azkar dator, eta bera da favoritoa. Berarekin batera, Georgia Harris. Martxan da jada eta nor baino nor dabiltza Harris eta Alonso hirugarren eta laugarren kalean, baina garaipena badirudi Lirani Alonso eramango duela. 11 segundu, 31 zentesima berarentzat. Eta Lirani Alonso eta Georgina Harris igaroko dira ziurrenik finalera. Gero izango ditugu berriro eta aipatu bezala hori. Lirani Alonso seriko irabazlea, 19 urte besterik ez, eta jada 11-15 marka lortu du aurtengo denboraldia. Bigarren final aurrekoa izango hori eta goazen hirugarrengoarekin. Bitartean batalla erraldoian ikusten dugu aurreko final aurrekoa ere errepikapena irudiak. Kamaran errepikapena ikusten dugun bitartean jada prest dauzkagu hirugarren finalerdiko atletak, hemen emaitzak, 1.3ko haizea alde. Geroz eta gehiago konbentzitzen nago gaur marka oso onak ikusiko ditugula 100 metroetan. Eta hirugarren finalerdi honetan Goiatz Errasti, Leire Martiarena, Ester Navero, Desire Henry, Lara Gomez eta Amelia Grace Wicks izango ditugu nor baino nor. Aipatzekoak bereziki Ester Navero Espainia mailan bai 100 eta bai 100 metroetan ibilitako atleta madrildarra, eta Desire Henry atleta britaniarra 29 urte dauzka eta aurten 11-28ko marka lortu du. Berak 11-06 du 2016 urtekoa, beraz urte luzez, 9 urte jada atleta honek marka egin zuenetik, Joko Olimpikotan ibilitako atleta, Europako txapelduna, zilarrezko domina eraman zuen Joko Olimpikoetan erreleboan, eta gaur hemen urtizian dugu. 11-22ko marka aipatu bezala, 11-06 2016an lortutako. Goiatz Errasti por la 1, Leire Martiarena por la 2, la campeona de Madrid, Ester Navero por la 3, la licencia por la 4, Lara Gómez del Pilar por la 5, y Amelia Grace Wicks por la 6. Bereziki adi, 3 eta 4 kaleetara. Esta tercera semifinal de la británica y Ester Navero, las favoritas. Abian da, jada finalerdi hau, bazirudien hasiera batean, Ester aurretik joan zitekela, baina oso ondo. 11-28ko marka. Nik uste hasieran lasai atera dela, eta gero berehala finalerdia konpondu duela, beraz, leno esaten zenunarekin Ariera Imanol beroketa bezala hartu du finalerdia, eta finalean nik uste puntutxo bat gehiago baduela, orain arte ikusi dudanetik, nik esango nuke, orain arteko atleten artean favorito jarriko nukela gaur ikusitakoagatik Henry Britaniarra. Eske lehenengo metrodako freska handia da, Bai. Aipatu behar dugu, jendea jakiteko,
batez ere 800 metroetatik bera, 800 metro sartuta baita ere, beroa behar dala, ez? Azkar korritzeko. Bai. Askotan esan izan ohi denez beroa egiten badu korri egiteko kaltegarria dena 100 metrotarako ez digu balio. Azken finean guk behar dugu giharrak bero egotea eta giharrak bero egoteko temperaturak laguntzen digu. Beraz, gaurko eguraldia aparta. Esango nuke gaurko eguraldia berare 800 metrotatik goratako probatarako ondo dago. Ez dago, beste ordiziako mitin batzuk gogoratu izan ditut non, bai gu gradetan eta baita ere atletak behan okerragoak pasa dituzten. Gogoratzen ez bereziki 2022 urtean esango nuke izan zela 41 gradu egiten zituela mitina hasi zenean eta gero galerna sartu zen sorte honez. Karpa guztia bota zitu. Hori da, karpa guztiak egan atera zirela. Eta orain laugarren finalerdiari martxa emango zaio. Itxaso Estala, Kira Pascual, Alba Borrero, Junis Lady García, Aitana Rodrigo eta Macarena Boire ditugu nor baino nor. Hemen hainbat atleta euskaldun, Itxaso Estala, Kira Pascual eta Aitana Rodrigo. Eta aipatzearren, serie honetan, Junis Lady García Kubako errekorra duen atleta dugula, 2023 urtean 11.08 egin zuela korri eta aurten 11.23ko marka lortu duela jada. Beraz, kilate askoko atleta. Bestaldetik, Aitana Rodrigo atleta bizkaitarra, Espainiako txapelduna izan zen 60 metroetan 2020 urtean, 60 metro ez gain, 100 metroetan 11.52ko marka lortu du aurtengo denboraldian, eta berak 11.59 du, eta 23 eta 77ko marka lortu du 200 metroetan. Por la calle número 5, la campeona de Euskadi, medallista en pista cubierta del Campeonato de España en Gallur, en Madrid, es Aitana Rodrigo. Bueno, eta atletak ja bere kaletan ipinita daude. Prest epaien irtera entzuteko eta ikusiko dugu zelako marka egiten duen Junis Lady García. Favorito nagusiena dela eta bueno, finalea pasatzeko uste tramite gisa hartuko du la serie hau. Jada martxan dira eta martxan ikusten da berehala lehen postua hartu duela Junis Lady Garcíak 11.29 berarentzat. Bai. Eta esango nuke gero bigarren maila horretan Alba Borrero eta Aitana Rodrigoren arteko norgaiagokan Aitanak gainditu duela. Bai, bigarren izan da, bai. 11.65 berarentzat. Ikusiko dugu, baina finala nik ez dakit erregistroak begiratu beharko nituzke, baina ez dut uste Euskal Herrian inoiz emakumezkoen kategorian horrelako lasterketarik izan dugu. Ez dut uste. Ba ez. Azkeneko seria gehatzen da, 5. Bai. Eta, bueno, ni hemen laugarren kalen ikusten dudan abizen hau, Alexandra Burkhardt. Bai, hau txirrindula egiten ezagutzen nun ni, baina, bueno, atleta hau, bere marka hoberena 11.0 bat da, hori kristo marka da, ez? 11.27, 11.17 gehiagizko haitzearekin, bera zilarrezko domina lortu zuen joko olimpikoetan erreleboan lau bider eunean, 41.57ko markarekin, eta hori, esan bezala, 11.0 bat, 2021 garren urtean lortutakoa Suitzan, Bulen, hor badago mitin oso famatu da, ez? Stade Bulleri zen, ospatzen den mitin de Bull, hortan, Suitzan orokorrean bada horre nahikoa alturan dagoen estatu bat eta hori abiadurarako oso lagungarria da eta bertan marka ikaragarriak ikusten dira. Baina, aipatu bezala, 7.13ko marka lortu du aurten 60 metroetan eta 11.27, 11.17 gehiagizko haizearekin. Adi atletan beste favoritoetako bat da eta beraz gain, serie honetan, Lucía Mariscal,
Iraia Alkorta, Carmen Marco, Belen Frietxe eta Briana Andrews. Aipatzearren Carmen Marco, Valentzia atletismeko atleta, zeren besteak beste, aurten 23 urte azpiko atleta zena bere garaian zilarrezko domina lortu zuen Europako txapelketetan, eta Diamond League mitin bat irabazi du, besteak beste. Aurten 7, 40 eta 11, 49ko markak lortu ditu, 60 eta 100 metrotan. Baina da, martxan da azkeneko seria eta bertan ikusi dugu hasieratik Alexandra Burkhardt. Bai. Bere lasterketa bakarrik egin duela, 11:42 berarentzat. Agian lasterketa bakarrik egin izana, zeren esango nuke azkenean Carmen Marco ez dela lehiatu, beraz, nahiko bakarrik egonda, agian presio gutxiago izan du, eta 11:42rekin garaipena eraman du, ea finalean zer lortzen duen. Edozein kasutan, final erdi guztietan mitineko errekorra gainditu dute, beraz. Hala ere, niri ez naiz ekspertoa zier bezala, baina iruditu zait pixka bat traketsuagoa, Aukiagoa da, bai, fuerteagoa, bai. beste korri egiteko modu bat. Bai. Ziurrenik, Besteak europarragoa alde hortatik, bai. baina hala eta guztiz ere, bazirudien errestasuna handiagoa Bai. zutela. haize gutxiago izan Bai, dute, bai. Enten, aipatu bezala Carmen Marco ez da atera. Eta ea pantailan jartzen diguten zeintzuk diren sailkatuak emakumezkoen kategorian finalerako, bitartean jada prest dauzkagu gizonezkoak, Alberto Urquia, Xavier Capetillo, Sergio López Barranco, Reinaldo Espinosa, Neiker Jesus Abello eta Markel Lorea. Nor baino nor, hemen noski aipatzearren Reinaldo Espinosa, berak 986ko marka lortu zuen pasaren urtean El Mantikon, Salamankan. Bai, hor alturan dago ere. Eta Bai. ez dakit hau esan beharko nuke, baina, bueno, Salamankako markak azken urtetan pintzekin hartu, besterik gabe. Baina, hala eta guztiz ere, aurten 985ko marka lortu du gehiegizko haizearekin. Haize gabe, 11:03ko marka lortu du, beraz, Malagan, aurten, eta gehiegizko haizearekin Portugalen, beraz, berdin du non, argi dago oso azkar dagoela Reinaldo Espinosa. Berekin batera kompetentzia egin dioze joken nik esan nuke bakarra Neiker Abello izango da. Neikerrek 12ko marka lortu du aurtengo denboraldian gehiegizko haizearekin. Gehiegizko haizerik gabe egia da 10:32ko marka duela aurtengoan. Eta Sergio López 10:31 lortu dela aurten. Eta jada urte askotan ikusi izan dugula bai bere klubarekin eta baita ere Espainiako selekzioarekin. Espainiako txapelduna izandakoa, errelebotan askotan ibilitakoa, eta bere marka hoberena 10:11koa dela 2023 urtean gehiegizko haizearekin Torrenten lortutakoa, gehiago agian 60 metroetan destakatua, 6:64ko markarekin. Baina, bueno, edozen kasutan, naiz eta generazio berria dugun, velozista generazio berria dugun, Sergio Lópezek ere nik uste baduela zer esan. Bai. Aurtengoan, eta jada 10:31ko marka lortu du. 26 urteko atleta murtziarrak. Bai. Abian dira jada 100 metroetako atletak, eta esango nuke hemen ez dela beroketarik egongo lehen momentutik. Nor baino nor ibiliko baitira, 10:28 Reinaldo Espinosarentzat, 10:30 inguru esango nuke Neiker Jesus Abellorentzat, eta emaitza definitiboen zain, Sergio López nik uste 10:40 baitan ibiliko dela. Baita ere aipatzearren Euskaldunen artean Xavier Capetillo, Galdakao atletismoko atleta, 10:63ko marka lortu duelako aurten.
beste historiako ia edozein denboralditan oso aipagarria izango zen, baina berarentzat tamalez aurten Euskadiko abiadura barbaridade hutsa izaten ari da, eta 10.63 bat, zeina hori, aipatu bezala, ia beste edozein urtetan Euskadiko txapeldun izateko balioko luken, aurten podiumera gerturatzeko ere ez dizu balio. Eta hemen dauzkagu referentziak, 28 Espinosarentzat, Sánchezek 30, Berro 31, Sergio Lópezentzat. Bigarren final erdiko atletak pantailan ditugu. Ander Iriarte, Alejandro García, Tristan Cárdenas, Adeguale, Arturo Armondio, Deliser eta Oian Zulueta izango dira. Hemen mitineko 100 metroetako korrikalari azkarrena beste Britania handiko Adeguale aurten 9.85 gehiegizko haizearekin 10.21 balizko marka bezala, baina berak lortutako gehiegizko haizearekin lortutako marka horrez gain 10.18ko marka du pasaden urtean lortuta Londonen bi kasutan, Londresen txapelketa desberdinetan lortutakoak. Adeguale laugarren kaletik, eta Arturo Armondio Deliser atleta Panamarra, berak 17ko marka lortu da urten, eta 14ko marka du 2022tik Bogotan, Kolonbian lortutakoa. Eta Asier zu hobe jakingo duzu, baina aurten uste dala lehenengo aldiz Ordiziko mitinean dakagula paleta bat, bueno, bi dazkagu aurten, 10etik jeitzin dutela noiz behin, ez? Gogoratzen dut bere garaian apuntatuta gontzala, baina ez zela gertu hori da, horregatik esateet. Ja, pantailan ikusi dudanean, bai. Hala da. Ikusiko dugu, zeren momentuz egia da, agian ez ditugula ikusi, bueno, ezagitze arazo duen Tristan Cárdenasek eskuan. Agian takoekin arazoren bat izan dugu. Bueno, bai, aipatu duzunarekin jarraituz, egia da badirudiela naiz eta haizearen erregistroak ez diren txarrak izaten ari, oraingo 100 metroetan final erdiak izan da ere, ez degula astakeria galantarik ikusi, finaletara gordetzen ariko dira ziurrenik, baina Adeguale eta Arturo Armondio Deliserrek badakitela 10 segundotatik haizea dena delakoa izan da, zer den jeistea, beraz. Lehen mailako atletismoa gaurkoan Ordizian. Jada prest. Bigarren kalea utxik dago, besteak Ander Iriarte, Tristan Cárdenas, Adeguale, Arturo Armondio Deliser eta Oian Zulueta. Zugarria hundia da, bai. Armondio Deliser Arturo hau, Ba martxan da, lasterketa eta bertan hasiera batetik ikusi da Adeguale eta Arturo Armondio Deliserren artean egongo dela leia, 10-29, nik uste biak batera sartu direla. Bai, oso diferentzi gutxikin. Eta aipatu duzu oso handia dela, eta ikusi da korri egiterako estiloan, geroz eta metro gehiago eman, hobeto etortzen zaiela. Agian lehenengo metroetan egia da oso altuak direna atletei gertatzen zaiela, palanka horiek martxan jarri behar direla, eta lehenengo metroak abiadura hartzeko erabiltzen dituztela, Adeguale bezalako atletak hain altuak ez izan da, azkartasunez hankak mugitzeko gaitasuna dutela, lehenengo metroetan bazirudien, lasterketan aurrea hartua zuela, ea errepikapena jartzen diguten, hemen ikusiko dugu, baina gero palankak martxan jartzen direla, ikusi da, nik uste erlaxazio puntu bat izan dutela bi atletik ikusi dutenean, nik uste marka hauekin biak finalera sartuko direla, baina bueno,
6 kale besterik ez direla Bai, ordizian, bai, beraz, bai, bai, adi ea zer gertatzen den, ez? Bai. Horrelako gauzak dazka, ez? Inbestineko maila egoteak da, ziurrenik, 30 pikoko markarekin finaletik kanpo geratuko dela baten bat, 50-40 bat, hortxe ibiliko da, nik uste hortxe ibiliko dela. Bai. Beraz, hirugarren markatu seriearekin Hugo Pérez de Colosia, Ignacio Domingo, Samuel Rodríguez, Yannick Wolf, Elliot Jones eta Jorge Illarramendi izango ditugu nor baino nor. Eta hemen aipatzeagatik Yannick Wolf alemana 25 urtekoa, berak 10.05 marka lortu du aurtengoan. No. Ez da gutxi, hemen ikusten dugu. Eta aipatzeagatik, bera Europako txapelduna izan zen 23 urte azpiko kategorian, Alemaniako txapeldun bai pista estalian eta baita ere kanpoko denboraldian, Europako txapelketa klubartekoa, edo selekzio artekoa Madriden izandakoan ere bertan lehiatu eta irabazi zuen, beraz 10.05 berarentzat aurten Regensbergen, Alemanian, eta bere arerio nagusia beste britaniko bat izango da, Elliot Jones. Elliot Jonesek 9.83ko marka lortu du aurtengo denboraldian gehiegizko haizearekin, 10.23 aldiz haize balizkoarekin. Lasterketa berdinean lortu zuten Ade Adewelek eta Elliot Jonesek beraien 10 azpiko marka horiek, egia da balizko haizea 2.0tik azpiko izan behar duela 3.0 haizea izan zela, gehiagizko haizea izan zela, baina hala eta guztiz ere 10 gutxiko atletak britanikoak bien kasutan. Eta bereziki Adi Wolfen kasuan aurten lortu baitu 10.05 forma oso onean dago. Eta bera da nire favoritoa gaurko egunean, ikusiko dugu ea predikzioa betetzen denela. Ba, eta galdean, la metre frantsesa zenbat egin zuen bere garaian, 9 metrotan? 10tik jeitsi zen, bai. Lortu egin zuen? Bai, baina bai. Oraintxe bertan ez duko goratzen, zehazko. Ba, martxan da, jada 3. finalerdia, eta oso indartsu atera da Elliot Jones. Pixkanaka distantzia mozten joan da, 10.21 bat, hemen biak sailkatu dira. Bai, hemen biak seguro. Yannick Wolf eta Elliot Jones finalera sailkatu eta ez dakitnik baten bat, favoritoetako baten bat, kanpoan utziko duten, bien artean. Agian bai, lehen. Zeren argi eta garbi hemen biak finalera sartuko direla eta ikusiko dugu. Nik uste momentu honetan, Adewale hor zintzilik da eta orain digan bestetik finalera. Bai. Ba, Elliot Jonesek ematen du eraman duela garaipena, asko zobeto irten da, egia da gero Wolfek pixkanaka terrenoa moztu diola, baina ez da nahikoa izan. Azkeneko karratuetan, igual burua sartu, bularra sartu ziola. Ikusiko dugu ea ze punturaino den, esan dugun bezala, semifinala gehiago beroketa bezala hartzea, edo zein kasutan estiloa ikusten da ere, bai, inglesa pixka bat arinagoa dijoala. Bai. Baina bien kasuan, lasterketa azkarrena momentura arte gaurko egunean. Eta laugarren final erdiari dagokionez, Mikel Navarro, Axel Oliveira, Ismael Gómez, Jose González, Ander Garaiar eta Andoni Manterola izango ditugu nor baino nor. Eta laugarren eta bosgarren kaleak aipatu behar ditugu. Jose González baita Dominikar Errepublikako 30 urteko atleta, berak bere marka hoberena 9.83ko marka du balizkoa. 10-15 egin du aurten gehiagizko haizearekin 10.29 bere marka hoberena, eta baita ere 10.29ko marka hoberena Ander Garaiar atleta oiartzuarrarentzat. Euskadiko errekorra du berak, eta gainera kuriosidade bezala World Athleticsen IAF-en web horrian sartzen bazarete, marka hori ez da ageri, prueba de libre partizipazio batean lortu zuelako. Beraz, gaurko egunean badu aukera marka hori jada mundu mailako webgunean konfirmatzeko.
eta bere marka berdina lortu duen atleta batekin lehiatuko dela gaurkoan, ez? Jose Gonzalezekin, beraz aukera oso polita Oiartzungo atleta gaztearentzat 18 urte besterik ez, Ander Garaiarrentzat ziurrenik aurtengo bai Euskadi eta baita Espainia mailako sorpresarik handien. Bai. Zu gertutik ezagutuko ez du, Nerekin entrenatzen du, bai. Valentin Rokandoekin entrenatzen dula, eta bueno, zu baino hobe jakiteko... Nik egia esango dut, ikusten nuen oso ondo entrenatzen ari zela, baina hala ere ez nuen espero azkar hain ondo joatea. Hau da, oso ondo entrenatzen ari zen, gu baino bastante hobeto, eta nik ez denua tipo hau forma honean dago, baina gauza bada forma honean egotea, eta beste gauza bada lehen aldian korri egiten duzunean jada markak ateratzea, ez? Bai, gaina egin du 100 metrotan eta 200 metrotan, eta erreleboan Espainiako selekzioarekin joan eta Espainiako errekorra. 3-4 egunetan egin zuen, osea que fin dabil. Eta martxan dira jada, Ander Garaiar eta Jose González nor baino nor badirudi, Garaiar Garaiarrek eraman dezakela garaipena bideo finisheko amaiera izango da. 10:36 esango nuke Jose Gonzálezek eramango duela final erdiontako gutxigatik, oso gutxigatik. Bai. Argi dagoena da biak bata bestearekiko marka berdinarekin datoz eta forma berdinean daudela. Beste 10:36. Beste konfirmazio bat, non ikusten den Ander Garaiarrena ez dela egun bateko gauza izan, baizik eta gelditzeko datorrela. Eta nik uste dut marka hauekin, bai, baten bat, ade nik uste hori kanpoan galditu dela, sorpresa galanta marka hoberen azekarrelako aurten urtean. Baina esan dugun bezala maila ona dagoenean, nik esango nuke Jose González izango dela, baina izan daiteke oso gutxigatik, dezima berdinean egotea. Bai. Eta niri ikaragarria iruditzen zaitena da, gainera Anderrek jarri duela aurpegi, bai. Ea, zer bat gordetzen digun oraindik finalerako, batek daki. Bai, 36 Gonzalezentzat, 37 Garaiarrentzat. Bueno, bere aurtengo markarik okerrena, baita ere esantearren. Bai, bigarren izan da. Bueno, eta prest gaude bosgarren seria ikusteko, 100 metrotako gizonezko bosgarren seria. Hontan Aintzel Bereziertua ikusiko dugu, lehenengo kalean, bigarren kalean Jerai Beroniz eta bigarren kalean Joseba Larrauri, Oskar Ezkerren atletak, berarekin entrenatzen duten atletak anoetan, eta laugarren kalen Kevin Kranz, marka hoberenekin datorren atletak, 10-13 marka batekin, eta bosgarren kalean Christopher Valdez, bere, bigarren marka dakarren atleta, 10-13 eta azkeneko kalean, sigarren kalean, Ricardo Sánchez, atleta aterakoa. Berez, serie honekin bukatuko dugu 100 metrotako serieak eta finalean zeintzuk pasatzen dian jakingo dugu. Bai, horre badirudi momentuz pantailan agertu diren emaitzak ez dela guztiz ongi, ikusiko dugu azkenean. Edozein kasutan nik uste bai batak eta bai besteak zentesima kontua izan dela, lehen aipatu dugun bezala, 30 eta 37 biak finalean izango ditugu lasterketa honetan astakeria galantarik ikusten ez badugu behintzat, eta final erdi azkeneko hontan Aintzel Bereziertua, Jerai Beroniz, Joseba Larrauri, Kevin Kranz, Christopher Valdez eta Ricardo Sánchez izango ditugula nor baino nor. Aipatzarren Kevin Kranz dela Alemaniako bai 60 metroetako eta baita erreloetako errekorduna, bera favorito, baitare Christopher Valdez, atleta dominikarra, berak baitu 39ko marka urtengoan, baina 10 marka pertsonala, eta Ricardo Sánchez, atleta espainola, bai 60 metro eta bai 100 metroetan ibilia,
10-18ko marka du 100 metroetan Salamankan elmantikoan lortutakoa, irtera ez da balizkoa izan. Eta ez dut gaiztoa izan da, elmantikoko eta Salamankako erreferentziak egiten dituanean, baina egia da batzutan. Ez que petardo batekin gaitzak konfunditu india. Petardo baten bat bota indute pistatik kanpo eta konfunditu india atletak eta atea india. Okerrez banago, hemendik ikusten ditut erraldoi batzuk. Jaia diala ondoko auzoan eta, bueno, arazoa eduki du. Udako gauzak, ez? Bai. Gainera, nik uste horrek ere laguntzen duela hemen bizien giroari. Beraz, bueno. Ikusten da hor, igerilekoan jendeak jarraitzen du, baina baita ere fondoan dugun kalean zehar pasiatzen zegoen jendeak gelditu egin dela 100 metroak ikustera. 100 metrok beti izaten dugu, atletismoko proba politenetakoa diala, eta korrika egiten duna 100 metro korretzen ditula, ez? Gero juten zera distantzia luzeago bilatzen ze, pero berez, 100 metroak 100 metro dira. Aipatu bezala, epaileek erabaki bat hartzen duten bitartean, Kevin Kranz, Christopher Valdez eta Ricardo Sánchez, hiruek 10-20 azpiko markak dituzte, bereziki aipatzekoa esan bezala Alemaniarraren kasua, Kevin Kranzen kasua, aurten 10-13 egin baitu eta 60 metroetan 6:47 marka lortu du aurtengo denboraldian, berak du 2021-etik Alemaniako errekorra, 60 metroetan, 10:52koa, txartel berdea denentzat aipatu bezala zuziri baten kontua izan baita, eta berriro ere, hauetatik, superizar hauetatik kanpo, beste superizar batez ere itzen gogu hirugarren galetik Joseba Larraurik pasaden astean lortu baizuen Bilbon Euskadiko txapelketetan bere marka berena 100 metroetan, bera 200 metroetako espezialista izan da urte askotan, 21-0ko marka du, eta 10:50 jaitsizun 45 egin zuen, eta bere bizitzako forma hoberenean dator, agian, gainera itxuraz ez daka 100 metroko historikoki 200koa izan da, baina argitako 100 metrotako ere balio duela. Eta agian susto bat eman diezaioke hauetako bat ematik. Bai. Martxan da, azkeneko finalerdi hau, eta badirudi Kevin Kranzek bere favorito paperarekin finalerdian emango duela, 10:22. Bai. Nik uste dut esan dezakegula ja kanpo gelditu dela. Kanpoan geldituko dela, eta ikusiko dugu Christopher Valdez eta Ricardo Sánchezek aukera duten finalean sartzeko zeren. 10:22 eginda, bere horiek 10:40 bueltan gehienez ibiliko direla, eta horri ibiliko dela sailkapena, nik uste 10:35, 10:30 gutxiren inguruan. Kasuntan, Kevin Kranzek baduela apurtxo bat gehiago emateko, Eta holako egunetan konturatzen zea zen nivela dagoen atletismoan, eta ze aukera politeak hau nolako egunekin benetazko atletismoa ikusteko, benetazkoa ez, nivelako, benetazkoa aukera asko azkago ikusteko, baina nivela handia, holako nivela Euskal Herrian eukitzeko egun barkarrak haula eta disfrutatu behar dugula. Hemen dauzkagu amaitzak, 10:29 Christopher Valdezentzat, 10:44 Ricardo Sánchezentzat, 1,8ko haizea alde, eta ea jartzen dizkiguten sailkatuak, bitartean 500 metroak hasi dira pistan alebine kategoria. Eta burun, 100 metroak irabazin ditun gaztetxoa burun, hau da todo terreno. Dekatleta bat, igual gero jauziak eta egingo ditu baitare. Lasterketa bazirudien azkartzekoa, eta nik uste orain taktiko pinta bat hartu duela, baina
bukatzeko esprinan bukatzen badute, aukera politiaka doblete egiteko gaztetxo hau. Bai. Esango nuke, beraien artean, ez dakit adoskarri diren edo, baina agian azkeneko metroetarako guztiko dutela, ezta? Ez. Erabaki hori. Bueno, egurra irabazteko, jarrera baka baintzat. Bai. Eta, bueno, ze polita dan ume hauei ikustea eta ze zazoeak aten, ez? Bai, doblete ingo du. Bai. Mentxe akabo. Atzera begira gainera. Bai, oso erraz. Egun berberan, 100 metro eta 500 metro irabaztea bazaia da. Bigarrena geratzen den gaztetxoa eskaiola batekin besoan. Bai. Eta, bueno. Piskat aipatzearen jada baditugula sailkatutako atletak emakumezkoen kategorian 100 metroetako finaletarako. Alexandra Burthardt alemaniarra, Desire Henry erresuma batuarra, Junis Lady García kubatarra, Maribel Pérez espainiarra, Liraini Alonso Dominikar errepublikako atleta eta Georgina Harris australiarra izango ditugu bertan. Nor baino nor. Final polita izangoa. Bai, nik esan bezala Desire Harris puntutxo batekin ikusi dut, baina edozein kasutan atleta hauetatik motelenak 11 marka duela, beraz. Final oso polita izango dugula, haiek guztiek jada gainditu dute lehenago genuen 100 metroetako mitineko errekorra. Eta finalean bertan, astakeria galanta ikusi izango. Errekorra Irati Mitxelenak zuela, okerrezanago, gero luzera jauzian izango dugula. Bai. 11 eta 59, 2008. Bai. Askotik hobetu dute. Eta ea momentu batu du bestera, ere ematen diguten 100 metroetan klasifikatuak. Elliot Jones, Yannick Wolf, Kevin Kranz, Espinoza, Abello Sánchez eta Jose González Pena, bai. Bander postu batera gelditu dela, 26rekin sartu dira eta 27 egin duela. Pena handia, zeren nik uste dut horre ikusi dugunean Jose González eta bera sartu direla metara, aurpegia jartzen zuen eta azkenean arrazoia izan du. Zeren nik uste final honetan egoteko maila baduela aize soberan. Bai, eta pena, eta faltan bota indegu Andoni Calvano, hemen sartzeakon ikusi indegula, pixka izorratuta edo zebilela eta aukeratu indula deskanatzea aste honetan. Nik uste pasaren astean lortutako marka astean 59 ere. Oraindik denboraldiko momentu garrantzitsuenak falta zaizkigu, txapelketa garrantzitsuenak, gauza asko daude jokoan eta naiz eta ziur nago gainera bera den kompetitiboa izan da ere hartzeko erabaki gogorra dela, buruarekin ere erabaki berena dela, gorputzak abisatzen dizunean esku altxatzea. Eta ez importantean, naiz da forman egon, ondo erabaki nun korritu behar eta noiz, askotan igual gehiagik korritzen dugu eta buru gabe erabakitzen dugu nun eta noiz korritu eta entrenadoreekin olako filina eukitzea, olako aukerak edo erabakiak hartzeko oso importantea dela atletismoan. Bitartean emakumezkoen finala izango dugu, lehen finala mitinaren barruan, bertakoen finalaren ostean. Alaine Agerralde, Barbara Camblor, Salma Lehali, Teresa Santolaria eta Alexandra Gruzak lehiatu beharko lirateke, esango nuke denak ez daudela, bertan. Laugarren eta bosgarren kalean Salma Lehali eta Teresa Santolaria espaldin badute. Eta hemen aipatzearren marka hoberena Barbara Camblor atleta kantabriarrak duela, bera oso ohikoa da mitin honetan, mitinak beste maila apalago batzuenean ere bertan lehiatu dela eta bertan irabazi duela, eta indartxo atera dela orain gontan ere, eta bigarren kaletik Alaine Agerralde,
jada ez dela sorpresa, baina oso ondo dabilela atleta gaztea, Bidasoako atleta gaztea, Gipuzkoako errekorra duela eta 54-89ko markarekin amazazpi urteko atletak ze marka lortzen duen gaurkoan, baina badirudi garaipena argi eta garbi Barbara Camblorrek eramango duela serie honetan, berak 52-88ko marka du eta gaurkoan pantalla itzaldi zaigu, orain piztu da 53-56 berarentzat. Bueno. 23 eta 63an pasaitu dute 100 metrok, azkar. Agian Alaina Gerraldik bere marka hobetuko zuen, Bai. Lakas segundu terdi. Egia da, leno aipatu dudan erreferentzia 2 segundu terdikoa, lehenengo berrehun eta bigarrenarekiko. Emakumezkoetan ez duela inbeste aplikatzen, hiru terdira joan bar garela, baina 3 terdi gehituta ere. Bai. 3 oso azkar da eta... Horrek implikatzen du, horrela joateak implikatzen du Barbara Camblor gai izan beharko litzatekeela 22 segundu territan berrehun aiteko. Eta ez dut uste gai. Hori da... Nik ala ikusten dut behintzat. Zu esaten ba ez du? Argi dago jendeatako lanirekin adoz, gero pistetan horrela ikusten direlako. Gu behintzat, ni behintzat isilik egongo nahi. Eta prest daude atletak nesketako bigarren seriaiko ateatzeko. Bai, Alainek marka, 55-25. Bai, iruditu Gipuzkoako errekorra hobetzen du. Bai. Eta 200 metrotan bigarren finalari ekingo diogula. Estrella de Asa, Hannah Kelly, Luna Bullman, Alessandra Bonora, Carmen Aviles eta Herminia Parra izango direla nor baino nor. Kasu hontan maila apurtxo bat igo da jada, 52-48rekin Herminia Parrak du marka okerrena kakotx askoren artean. Eta bertan Carmen Aviles eta Herminia Parra Espainiako selekzioko erreleboarekin egon izan ohi diren atletak direla. Bereziki Herminia Parra naiz eta marka okerrena izan bere azkeneko 100 metroak oso indartsuak izaten direlako. Nik uste 2023 urteko Espainiako txapelketan finalean sorpresa ikaragarria ematen zuelako guztiz hilda zegoela eta naiz eta teknikoki nahiko traketx zijoan, batean jendea aurreratzen jarri zela azkeneko horreketan. Eta ikusiko dugu erritmoan pasatzen diren lehenengo 200 honetan, serie honetan, baina aldaketa galanta ikusi beharko genuke aurretik ikusi dugun 200 metroekiko. De Asa, Kelly, Bullman, Bonora, Aviles eta Parra. Ikusiko dugu nola pasatzen dituzten lehenengo 200 metrok eta bukaerako marka. Hasierren teoria segitzen dugun edo ez? Irteerari tentsioa eman ostean, nire gusturako gehiegi tardatute. Irteera ematen, baina jada martxan da, abian da. Bigarren final hau, Carmen Aviles ikusten dugu jada Herminia Parrari konpentsazioa hartua diolarik. Eta orain ikusiko dugu momentu batetik bestera erreferentzia, 23-27ko paso azkarra. Beste serie baino pixkat azkarrago. Beste serie baino pixkat azkarrago, egia da beste serie baino marka nivela hobeagoa dela, baina hala eta guztiz ere esango nuke pauso azkarra izan dela Carmen Avilesen kasuan. Eta azkeneko rektara sartzen ari garen bitartean 3 atleten arteko lehia izango da, Bonora, Aviles eta De Asa. Eta garaipena Carmen Avilesek eramango du, 52-27 oso gertu bere markatika. Eta azkeneko bigarren 200 metrok oso ondo korriki dituz, aurreatik dituz eta berriro errekuperatu ditu azkeneko 20 metrotan. Bai, hala da.
Bai. Bai. Baina beste behin ere, nik uste Azkarrei atea idera, ez? Bai. Bueno, ikusitak egu 7 segundu daudela holako diferentzia dagoela lehenengo 200 metro eta 2. metroten arteko tarte hortan, eta asko dia, 7 segundu asko dia. 4 segundu eman da, 4 segundu Bai. nik uste erreferentzia polita izan daitekela, 50 segundu iten dituzte, Bai. 23 bira pasata. Nik ez diot zentzua ikusten, Bai, beste ja. gitzatzea. gehiagi da, diferentzi gehiagi da. Nik uste gutxiagorekin egin daitekela. Ez dut esango split negatiborik egin behar dela, horre, bere garaian Butch Reynoldsek historiako 3. marka Dai. hoberena horrela egin zuen, baina, bueno, nire gustorako gehiagizkoak ikuste ditu. Hori esaten dut hemen. Gero egia da, behian jartzen naizenean, niri ere ez zaitela ateratzen. Errexagoa da hitz egitea, gero korri egitea baino. Eta gizonezkoekin jarraituko dugu, gizonezkoen lehen finala izango dugu jarraian, eta bertan Iñaki López Carlos Igartua, Iñigo Pérez Urreta Bizkaia, Juan José de la Rosa, Kalin Joel Zambrano, eta Ibai Serrano izango ditugu nor baino nor, marka hoberena izatez Iñigo Pérez Urreta Bizkaiak dauka, 46-61, baina aurtengo denboraldian 48-66ko marka besterik ez du lortu, eta aurtengo marken artean Ibai Serrano Realeko errenteriako atletak Sorian lortu zuen ligako 2. jaurnaldian Realarekin konpetitzen, eta nik uste bera eta Juan José de la Rosa Rodríguezen artean egongo dela lehia. Beraiek adin berdinekoak dira, behin baino gehiagotan kointziditu izan dute Espainiako txapelketetan, bai beraien kategorietan eta baita ere absolutu mailan. Beraz, lehia polita izango da. Bai. Ibai ere gertutik ezagutzen duzu, ez? Bai. Eta aurten uste, bitan gutxienez 8 baten atea dela, ez? Bai. Ligan eta kopan. Bai. Bai. Hor gaina domino efektu bat egin zuen, non berak 800 egiteatik nik 200 egin behar izan nuen. Bai. Agian gehiegi entrenatu gabe, baina bai. Bai. Bai, bada atleta bat 200 metroetan ondo ibiltzen dena, 21-50 inguruko marka du, pista estalian gainera, ez eren aire libren agian iztitu hainbestekin. Baina baita ere 800 metrako fisionomia hori baduela, atleta fina, laktikoari tolerantzia handia diona, beraz. 800 metroekin jolastu egin du pixkat, ligetan esan beharra dago, esperientzia falta hori izan da ere oso ondo ibili dela, emaitza politak lortu zituela, marka politak egin zituela. Karrera taktiko baten, uste, esperientzia pixka batekin... Bai. Gainera duen azkeneko aldaketa egiteko gaitasun horrekin. Fondo igual bila joan behar duela, baina... Baina, bueno, aurten egin duela 46-67ko marka, eta ea zer lortzen duen gaurkoan ordizian. Abian dira, aipatu bezala bereziki Juan José de la Rosa laugarren galean eta Ibai Serrano 6. galean. Ibaiek eta nik, behin baino gehiagotan izan dugu konversazio eta nik bere entrenatzailearekin ere, 200 metroetako pasoaren inguruan, baina badaka kamikaze tendentzi pitxin bat baita ere. Hogei. Nik uste hori ez da ondo, baina... Bestera batera esan da, guztiz ezinezkoa da. Baina ala eta guztiz ere azkar atera dela ziur. Bai. Eta oso ondo dijoa, Hiltzen ari da pixkat, baina aguantatu behar du, Ibai. Aguantatu ingo dula, eta marka polita aterako gara, bai. 0 bat berarentzat. Bere markaren oso hurbil. Bere 2. marka hoberena. Bai. Hala ere, 20-50 ez da izan, baina ziurrenik azkarregi pasa dela, oso argi ikusten da azkeneko metroak nola negoziatu dituen ikusita. Bai. Bueno, eta hurrengo segiko atletak pistan dakagu, dagoneko. Bai, beste Errealeko beste atleta ezagun bat. Ni, bueno, atleta asko gustatzen zait, gaina lesio asko uki ditu. Eta lesio horien bitartez, ikusi du ere, etzekala inbesteinoko gaitasunagian, gaur egun ja oso azkar dago, eta 200 bat egingo balu oso azkar ingo luke. Baina urteetan zen joan da pixkanaka,
erritmo hori hartzen non. Lehenengo 200 negoziatu dezaken pixkat gehiago, Bai. eta niri asko gustatzen zait nola planteatzen ditun lasterketak. Adrian Rokandiotaz ari gara, 6. kalean joango dela, baina berarekin batera lehenengo kalean Manuel Bea, 2. Axel Gomez, 3. Samuel García, 4. Robert King, 5. Hamza Dair eta 6. jada aipatutako Adrian Rokandio. Marka okerrena, kokotxe, askoren artean beste behin, Rokandiok berak du, 46ko marka. Berez, Gipuzkoako errekorra. hoi da berez serie txukunak hau aurren. Oso txukuna. Hemen aipatzearren Samuel García atleta jada veteranoa, ezaguna. oso ezaguna, Bai. 45.00 lortu zuen 2016an Sierra Nevadan, baina aurten ere 46 segundutan ibilitakoa. Manuel Bea, Espainiako selekzioarekin debutatu zuen Madriden pasaden astean izandako, duela 2 aste hobeto esan da, Bai. izandako selekzio arteko txapelketan niri asko gustatzen zait, Manuel Bea. Gaina nik uste jada merezi zuela sari hori, zeren nolabait esperintzi falta horrengatik ez dute selekziora eraman izan, nik uste jada merezi zuenean, eta azkenean mailan kolpe bat eman behar izan du, ligako finalean kolpe bat eman zuen, irabazi bere arerioak gainditu zituen eta jada konbokatoria hori irabazi zuen, gaur lehenengo kaletik doa, baina alarenik oso forma honean ikusten dut, eta 46 azpitik ia edozein kondiziotan egoteko dagoela. Eta Hamza Dair, Intexoitiko atleta marokiarra, 45-43ko marka du, 45-50 ibili da. Bera oso ohikoa izaten da baita ere, bera ikustea ligetan, eta kalidade increíble badaka, benetan dela gozada bat baita ere bera ikustea, nik zuzenean ikusteko aukera izan dut beste batzuetan, eta oso ona da. Beraz, oso final polita, 2. final hau. Honen maila ikusita, ez dut ikusi nahi nolakoa den azkeneko finala. Esan behar dugu, estatu mailan 200 metro azkeneko hamarkadan kriston igoera aukidula. Agian egia da, duela 10 urte bai egontzela momentu bat, edo duela 8-7 urte egontzela momentu bat, non Bruno Hortelano eta Oskar Rusillosen arteko lehian 44 segundutako markak ikusi genituela. Orain, maila erdi hori, klase media hori, asko igo da, baina oraindik ez dugu lortu atleta bat 44 segundu horietara gerturatu bai, baina hartu dituenik. Bai, gertatzen da 1500 metrotan baita ere. Bai, hola esan dezun klase media hori haunditu indapilo bat, baina tetxo hori aportu indezaken atleta bat ez da hola. Ikusiko dugu, ea gaurkoan bai Manuel Bea, Samuel García eta Adrian Rokandiok pausoak eman alditu zen bide horretara begira. Eta Samuel ze fisikoakan, ikusten da pura sangre badala. Izugarria da, holako atleta batek menditzea. Neri tokatu zait berarekin pista estalian lehiatzen on kaile libre hartu behar duzun, eta ez da lan erresa egia. Goratzen ez ni duela urte esente atauia noetan agertu izanen, eta zatu zianen bere serie baten, holako espektakulu izan zala baita ere. Baina da, martxan da, eta esango nuke mendikan ikusi da oso fuertadera dela Manuel Bea. Ikusiko dugu erreferentzia ematen dizkiguten. Robert King ere ikusten dut zankada oso luzea eramaten ari dela, deigarria dela. Ikusiko dugu zer referentzia ematen duten, hasiko naiz bertako referentziak ez sinisten. Nik uste kontua dela bideo finiša hor bertan lehenengo galean jarrita dagoela, eta zaila da erreferentzia horiek kontuan izatea, baina nik uste lehia nor baino nor Hamza Dair eta Robert Kingen artean izan daitekela. Hamza Dairrek badirudi eramango duela garaipena gaurko egunean. 45, 84 berarentzat. Mitineko rekorra induela esan dute? Agian, hortxe ibiliko da. 20 desimaengatik, hoi esan dute orain txertan.
Bai, bai, mitineko rekorra, Berdeo bai, Maxek, berrogeita bost, Ez, bi zentisimengatik ez dute egin. Hoi da. Bagertu. Bai, Gertu Bueno. geratu da, baina ez du eraman, Hamza Dairrek, bueno, nik esango nuke, agian faltan bota izan dudala Manuel Bea bertan lehiatzen ibiltzea, baina egia da lehenengo kaletik joateak ez duela batere laguntzen emaitza honak lortzeari begira. Gero ere, beti aipatu izan duguna, Ordizia 100 metroetako pista da, 200 metroetakoa baino haizearen kontuei dagokiniz. Naiz eta gaur haize askorik hemendik ez dirudien dagoenik, eta hemen ikusi ditugu emaitzak, Adrianek 47,03, Samuelek 46,75, Manuel Beak 46,19. Manuel Bea argi dagoena da, estatu mailan nik uste oraintxe bertan dagoen, forma honenean dagoen atleta dela. Agian 23 urte azpiko txapelketan bihar finalean lehiatuko diren hainbat atletaren baimenarekin. Markel Fernandez, Zurita, hoien baimenarekin. Bueno, 800 metrotako urrengo seria dakagu, eta hontan atleta dezente daude 250 marka hortan, inguru hortan, eta jeisteko bagokin, ja denboraldia sartuta gaude eta markak erori behar dira. Asko etorri dira marka 250 marretik jeisteko, berez aurten Francisco Luis Martín jeitsi indu, eta inor gehiago. Bueno, esango dugu nortzuk ateako dian, Javier Rojas lehenengo kalean, Enrique Carrion bigarrenean, Gonzalo Soler hirugarrenean, Javier Alamañak laugarrenean, Francisco Luis Martín bosgarrenean marka hoberenakin, Marco Leonardo zigarrenean, Masine Elkaudi zazpigarrenean, Ander Anglada Superamara taldekoa eta Donosti entrenatzen duen atletak 8garrenean, Jose Fabián Conejo beratzi eta Alejandro José Matienzo, eta azkeneko Kimetz Zabala. Ander Anglada aurten... Kimetz ulertzen dute Erbilanen. Erbilanen, bai, hoi da. Ander Anglada, bueno, saiatu da aurten bere 1:51 jeisten aldi baino gehiagotan, baina beti karrera faltan izan behar du, eta hontan, bueno, ezin da kexatu, berez karrera eukiko dula, erbi batekin, eta atlet bere mailako edo bere baina pixkat azkarrago dian atleta askokin, Aukera polita edo denboraldiko aukera igual daka marka egiteko. Ikusiko dugu bere anaia lehenengo serian atea da, eta Ander pixkat marka hobeagoak dazkala hontan, ikusiko dugu, ze egiten duen Donostiarra hau. Bueno, bera beti oso erregularra da, marka horietan, eta, bueno, falta zaio hori, karrea ukitzea igual. Bueno, karrea ukitzea edo. Bueno, eta ondo egotea, gau, bia. Bai. Baina uste, Ander aukera politak ala gaur, eta burukin korritzen badu, bueno, behintzat marka egiteko aukera eukiko dula, baina bera marka egitea kartzen du 250 marretik jeitsi edo hor ibiltzea, ez da, nik bakit bere helburua hoi dala, eta hortan da bilela. Bueno, badi jazte. Polita da, duela 10 urtez bezala, orain Gipuzkoarren kasuan ere hontaz itzuten ari garela. Ez da, zer nik akordatzen naiz duela urte batzuk, batez ere 200 metroetan maila oso ona zegoela Gipuzkoan, eta oso kuriosoa zen 800 metroetan aldiz ez zegoela inor. Nik ikusi indet Euskadiko txapelduna izatea pista estalian 2 minutu eta bat segundokin. Eta orain, bueno... Orain ez da zer ikusirik. Hoi da, Itoitz gehitzin zuen 250 marretik pista estalian. Bat 250 marretik. Eta ez un jeitsi Itoitz? Bai. Hoi da. Eta, bueno, karrera Erbilanekin Kimetz Zabala. 200 metroetako... A ber, oso ondo, Bueno. Bai, karrea azkarra.
Ea, 500 metroak arte bintzat, Bai. 450 arte eutxi dio. Berrogeita, bueno, eske ritmoa azkarra eta zaila da hor mantentzea. Eta handerangla aurrera oso ausart, oso ausart. Ea lortzen duen Bai. berriro barrura sartzea. Hoi da, kurbara iritsi baino oso lehen. importantea da lehenengo kalean sartzea. Bai, kurba kanpotik egin ez behar ez izateko. Eta, sartu Bueno, inda. sartu da. Bai, atleta oso azkarra da, baina, zelako sentsazioekin agertzen da azkeneko 100 metrotan, eta oso azkar Ander, oso ausartat agertu inda azkeneko 100 metrotan. Bai, eta eraman dezake, eta azkeneko metroetan karrerara baten badu, hori bitikoa, bai. Eta bat 50 lau. Segundu baten gatik marka egin du, baina ze gutxi gatik da. Horren aurpegia garri du, ezta? Ze ondo dagoen marka egitea, baina Bai. barrera psikologikoa. Hoi da, bai. Bueno. Atletismon barrera piloa daude, nivel bakoitzean, baina Bai. bere nivelan barrera hau da, bat 50 Bai. baina, bueno, bera pozik dago ikusten Bai, zaio. Argi dago, Bai, pozik egoteko baina- moduko lasterketa dela. Lasterketa bikaina egin du gainera, Gainera, Bai. hori, esan duguna, ez da izan guztiz kurba kanpotik egin behar izan dunik, baina bai, sarreran. Eta Bai. baita, irteeran, pixkat ireki behar izan da, Bai. eta erritmo aldaketa horrek egin dituen metro gehiago Bai. hiek agian horre, Bai. ez dakit 6 dezimako balioa duten, Ez, igual hainbeste ez, baino dezima baten bat hor joan. ez diote lagundu. Sortzeun baten azkeneko 100 metrotan lehenengoa sartzea eta hain gertu ibilidian atleta guztiekin mantentzea oso zaila da, Hori esan nahi du oso ondo dagoela, eta bueno... Bai, segundu bat edo baino gehiago betu Bai. du bere marka. Bai. Eta bueno, bere entrenamentuk eta bere azkeneko karrerak hori esate zuten, hor zehola, baina, klaro, marka egin behar da, eta esan dudan bezala, karrera baino leheno, gaur aukera zekan, eta karrera zegoen, bi akzian, eta... Ondo aprobetxatu du. Hoi da, eta atletismoa hola da, karrera dagoen, forman egon badezu, eta karrera heldu berezea, hoi egin du Anderrek, eta ondo atea da, berez, bakarrikan zoriondu dezakegu, eta postu baita ere. Bai, argi dago, ez leheno esan duguna den arira ze postasuna ematen digun bat 50 atletak edukitza baita ere Gipuzkoa. Atletak aurkezten ari dizkigute. Hoietako atleta bat 50 marratuz etxiduna. Aipatu bezala, pertika jauziko atletak jada aurkeztu dituztela, Virginia Eskardantzan, Ashlyn Kialamaso eta Ana Carrasco. Eta Aiora Pikabea, tximista atletismo lekitiko taldeko atleta. Eta gaur bitartean 800 metroetan emakumezkoen txanda iritsi da. Eta lehenengo final honetan, Hamami Sana, Julia Maroto, Alicia Recio, Habana Kofi Aliston, Sandra Labarta, Ángela García, María Rojas, Paule Natasha Fernández, Irati Zurutuza, Alazne Garrido Erbilanetan, Nayara García eta Marta Fernández Arrizabalaga izango ditugu nor baino nor. Aipatzearren B final honetan, marka pertsonal oberena 2:02:84 Sana Hamamirena. Eta baita ere, Euskaldunen artean, Irati Zurutuza Renom, Legazpiko atleta, realean aurten, urte luzez Atletiko San Sebastianen ibilitakoa, 800 metro, 1500 metro, aurten ere klubaren beharrez 3000 metro obstakulotan ibilitako atleta polivalentea, lau bider lareunean ere ibilitakoa klubarekin, beraz, bai. Era askotako atleta,
eta ikusiko dugu ea Iratik gaurkoan printzipioz berarentzat lasterketa azkarra izango da. Bai. Printzipioz esan bezala berarentzat lasterketa azkarra izango da, baina nik uste atzean geldituta ere aukera polita izan daitekeela marka egiteko. Kaso hauetan gauza da ritmoakin asmatzea. Ez oso azkar ateratzera aurrekoekin eta ez oso atzera gelditu tartea sortzen bada da, zaila da ritmoakin asmatzea, baina asmatzen baduzu aukera polita dakazu, zeren beti referentzi batekin korri egiten duzu. Zaila da ritmoakin asmatzea, zen azkarregi ateatzen bazea, 200 metrotan hilda zaude. Eta, kao, hilda bazaude eta karrera berdia baino gehiago geratzen bada, bueno, izugarria da zeluz egiten dan, ez? Baina hala ere, geratzen basea zure ritmoa, karrea gabe geratzen zea baitare. Hori da. Berez, bueno, hor tartea edo un mix bilatzea, bueno, zaitasun hori daka, baina 2:08 jeisteko forma baldin badago karrea eukiko du seguro. Euskaldunekin jarraitu zerbilanetan lasterketa honetan Alazne Garrido Oiartzuarra izango dugu. Bera jada bertakoen 200 metrotako lasterketan ikusi dugu. Nahiko ohikoa izan ohi da, ez? Bai 200 metroak eta gero baita ere erbilanetan ibiltzea. Eta ikusiko dugu ze erritmo, ze lasterketa mota proposatzen diguten B final honetan. Martxan da B final hau 800 metroetan. Jada ikusten dugu Alazne Garridok lehen postuan kokatzen dela. Erbilanen, ez? Erlojoa begira. Kasu honetan, leheno ez bezala, bai balio digula 200 metroetako erreferentziak. 29 baitan pasa dira. Oskar, baina lehenengo 200 metro horiek, bai, azkar joan behar dira, eta ere kontuan izan, Sama Jamami berak 2:02 marka duela, azkenean, jada marka horietan mugitzen garenean. Bai, pauso hori behar duzu. 2:02 egiteko pausoa da, hori biltzeko, bai. Jada ikusten dugu ere erdi elektronikoa argi erreferentzia hori martxan jarri dutela. Piskat horren funtzionamendua esplikatzearen leheno sare sozialetan ikusi dudalako, ez? Proposatutako markarekiko marra txuriaren amaierak markatzen du. Marra txuritik marra gorrira hasten den arte segundu badago, eta marra gorria hasten denetik marra gorria bukatzen den arte 2 segunduko aldea. Egia da, oraindik eguzkiak jotzen duelako guk hemendik ez dugula erreferentzia ondo ikusten. Beraiek ikusiko dute, hor ikusten denik esango nuke gutxi gora bera erreferentziarekiko hortxe dabiltzetela metro pare bat atzean. 600 metroak bat 32 pasa dituzte. Bai. Eta, mantentzen badute. Bai, azkeneko 100 metroetan jada sartu dira. Bai, eta Rojas, Alizane, Labarta, Barrutikan, Angela García ere postua gaurreratzen saiatzen baina nik uste garaipena. Kanpotik, 2:04, 56rekin eraman du. Nik esango nuke Iratik marka egin dula. Nik esazpi gutxienez, bai. Garaipena Sandra Labarta Olivarentzat, berak 2:05, 83ko marka zuen, beraz, bere marka birrindu egin du seguro. Bilbao marka polita da, Eta nik uste dut 2:07 seguro eta Sandra Labartarentzat marka pertsonala eta garaipena bigarren B serie honetan. Bertan ere Nerea Galparsoro abiaduroko atleta ikusten genuen ura banatzen. Eta konfirmatzen diguten eta Irati Zurutuza atleta Gipuzkoarraren marka ere ospatzeko aukera dugun. Bai, eta pistan azkeneko serieko
mutila daude dagoeneko. Bai. Eta, bueno, B final hontan, atleta guztiek lehen aipatu dugun Bai, bezala, 50 segundo azpiko markak hoi da. dituzte. bai. Hau, ja, ez da txantxekoa. Eta ez da bakarrik marka kontua, izen kontuagatik ere Espainia mailako Saul Martínez Elian Numa López, badaude Eduardo Romero bera orain Tenerifeen dagoen, baina Barsan ibilitako urte askoz, hor baitugu atleta eta izen ezagunak, eta celebridade bat konturatu nintzela errepasoa egiten ari nintzenean, Adrien Tual, atleta frantsesa dugu, bat 48-82ko marka, bere anaia Gabriel Tualen anaia da. Bere anaia da, Hombre. bai. Ez neoen ziur eta sartu nintzen Sudoest periodikoan albiste batzuten bi anaiek eta bai. Bere anai txikia da, 24 urte ditu okerezonako, bat 48-82ko marka du eta gaur hemen izango dugu. Ez dakinarentzat, Gabriel Tual, atleta frantsesa bat 44ko markarekin 8 metrotan. Bat 42 nik uste dudula, Gabriel Tual, bai. Gaina, uste dut, Joko Olimpikotan finalean izan zela. Ez dakit, sartu zen ataueren aurretik edo atzetik, ez dakit nola sartu zen. Bai, eta aurten ere marka horietan dabil, Bai. Sortzereuna da azken 2 urte hauetan egin duen esplosioa izan da izugarria. Zortzireunean gertatzen zaigu mundu mailan, ez dakit noiz arte, pixkat 200 metrotan Espainian gertatzen denak komentatu dugun, ez? Bai. Ez dakagu David Rudisha bat oraindik eta ez dakigu noiz agertu daiteken, baina klase media alta hori egia da. Ez que lehen oso arraroa zen bat 42 egitea, eta orain bat 42 ia mitin guztitan egiten dute. Piskat ere ez 1500ean gertatu dena. Bai, berdina. Ja da martxan dira 800 metrotako final erdi honetan, B final honetan. Aier Mendioro erbilanetan, aurren ipini inda dagoeneko, eta, bueno, lasterketa buruan, lehenengo kale hartu egin dut, 200 metro zenbaten pasatze duten, 25 segundo, bueno, ez dakit noraino ailegatukoan ritmo hortan, zeren, bueno, Aier Mendioro berez 800 metrotan bat 52 daka marka bezala, eta uste saiatu egingo gala, 500 metroak egiten, baina kostatu egingo zaio, Ze oso azkarri joa. 250 metro ziurrenik 500 baino. Eta, bueno, 52, azkarri joazte, baina ja apartatu behar da. Ja apartatzen nahi, kanpoak adi joa, eta atzetikan norbaitek, lasterketa buru hartu behar du. Bai, aurreatu ingo dute ja. 500 metrotara ailegatu da. Eta bitartean, Elian Numa López Bikifu da Athleticseko atleta galiziarrak hartu du oraingoz lehen postua. Bat hogeiren baitan pasa dituzte 600 metroak. Eta momentuz lasterketa irekia dugula dirudi oraindik ea Elian Lumari norbaitek erantzun diezaioken Eduardo Romero badirudi atzetik saiatu daitekela alde batera begira Elian eta Eduardoren artean izan daitekela badirudi. Eta marka 57, bueno. Bat 57-84 garaipena Eduardo Romero Pérez, Tenerife Caja Canariaseko atletak eramango du. Bere markatik segundu batea, baina denboraldiko marka hoberena. Bueno, eta helburua hori zen, bat 57 egitea, ona, eta gainera kontutan eukiz nola pasa dituzten lehenengo 400 metroak, nik uste dut bigarren buelta txukuna egin dutela. Bai. Hau izan da B finala. Bai. Azkeneko ordua ez dakit, nola izangoa, baina eserita egotea hobe. Bai. Bitartean,
hemen telebistan botatzen ez duten arren pertika konkursori jada martxa eman diotela eta Aiora Pikabea 3 metroko biztoia ganditzen saiatuko dela momentu hauetan. Eta urrengo lasterketa pistan 1500koa izango dela, jada ikusten ditugu bertan atletak kokatuta, nuloa izan da orain ikusi dugu Aiora Pikaberentzat. Eta 1500ko C final honetan 12 atleta izango ditugu Erbia barne. Eta hauek izango dira, Hugo Prieto, Vicente Viciosa, Ekain Larrea, Daniel Hernando, Jaime Navarro, Luis Rodríguez, Luis Pastor, Aimar Domeño, Iker Fidalgo, Alejandro Ibáñez, Alex Salas eta Ander Aramendi. Hainbat euskaldun dauzkagu Bai. serie honetan, eta hemengo atleta guztiek bat 3:55ko azpitik markak, 3:40 luze batzuk ere bertan, beraz, martxan daia da lasterketa. Ander Aramendi eta Ekain Larrea gertutik ezagutzen ditugun atletak. Bai. Eta, bueno, proiektzio haundikin ikusi ditzakegun atletak, ez? Baita Ekain, bueno, da... Beste todoterreno bat. Todoterreno bat, ez? Ikusi zakezu krosean, pistan, mendian korrik egiten, bere naia bikia elite mailan ibiltzen da mendian, baina Ekaine ikusi zakezu txirrindan ibiltzen eta aurrengo astean aurren 1500 baten, ez? Bai. Ondan bezala. Bai, gainera hori taldekide dut eta horregatik gertuagotik ezagutzen dut. Eta oso pauso politia egin dute hemen 3 metrotan. Aurten egia esan nazio mailan lehiatzen ligetan oso ondo ibili dela. Ez dio inungo beldurrik, ez zaio importatzen jartzen duen aurrean. Gaina kriston motorraka eta lasaitasun askokin hartzen ditu karrerak. Hemen ikusirako, ez, 5. postuan. Eta erraz korritze deula. Gainera pixkat lehenu esan dezunaren arira, gero mendiko lasterketen arira, liga bat euki genuen Zegamaiz korri lasterketaren aurreko egunean. Ez dakitze goizeko ordu txikitan iritsi ginen etxera eta gero biak ere bertan egon ginen Zegamaiz korri lasterketan. Bueno, berez, aipatu behar dugu nola korritzen duen, oso elegantea da, baina errestasun handikin korritze dugu. Gutxi mugitzen da zinturatik gora eta ematen du esfortzu gabe korritze dula, hoi da. Oso ekonomikoa hori gaina, medio fondoko distantzietan oso politia, oso politia. Bueno, orain detalle bat izan du, erlojua begiratu du, pixka bat. Bai. Eta hori esan behar dugu, erlojua begiratu dula eta sortzeuna pasatu behar dutela bitik bera. Bat 48. Berez, dijoaztela nik uste dut 30ko hor mantentzen bada, osea, apurtuko du bere marka 3:48 da. Hor mantendu ez bakarrik, baizik eta jendea aurreratzen jarri. Eta aurreatu indu aurrean zijoana oso erraz, kurua baino leno, aurreatu inber denen. Eta ezaten duguna, laukote bat jada osatu da. 2:30. Laukote bat erbia. Bai. A 2:30 al 1000. Hugo Prieto hartuko du orain lehen postua Vicente Viciosarekin batera. Eta ziurrenik, espero ez zuten gonbidatu bat izan dute bertan, Ekain Larrearekin. Kristoren marka egin dezake, aguantatzen bau. Bai. Bere marka apurtu ezake, eta bere marka apurtzea esaten du 3:46an ibiltzea, eta... Agian gutxiago, Bai. Agian gutxiago. Nahiko seguro lasan deto izaterako. Vicente Viciosak eraso egin duelako Hugo Prietok ez dio eutxi, baina Ekainek badirudi eutxi nahi diola 1200 metroko langa gainditu dute.
3:45 jetxiko dela. Hortarako azkeneko 230 segundutan egin beharko lukete. Seria irabazi behar du Larrea. Eta seria irabazteko indarra badirudi duela biziosak. Eta marka, bueno, azkeneko 1 metroak nola egiten nahi ditut. Bueno, ekainek egiten nahi duna izugarria da, bera badaki gainean dakala, 3:44. 10 eta erlojua geratu du metara iristea. Bueno, a ver, bere marka 4 segundutan hobetu dizu eta bere marka izugarria zen. Berez, gaur egun egin duna, bueno, ni ez dakit zer esan, eske geratu naiz itzi gabe. 3:44, ba lehenengo aldia da nik Gipuzkoar bat ikusten duala hau egiten. Eta lasai dago. Eta bueno, ba, eta eske bitu nola bukatu. Martin seguro la ikusi genuen joan den urtean. Bai, baina ni direkt zuzenean ez zen ikusi. Bai, hemen ordizian egin zuen. Bai, egi da. Baina bitartean, hemen pantailan errepikapena ikusten dugun bitartean, ari direla pistan aurkezten eta mentzio egingo dugu pisu jaurtiketako hemen txindokiko atleta Suatz Zukia aipatzen duten bitartean, berak 6 kiloko artefaktoarekin jaurtiko du eta bitartean beste 5 atleta izango ditugu pisu jaurtiketan. Gonzalo Tamayo, atleta irundarra, Aratz Zendon txindokiko atleta, Jose Angel Pinedo Fenkamin islatako atleta, 20 metrotik gorako marka duena, Antonio Santana Trops Cueva de Merjako atleta eta Miguel Gómez, Faxa Playas de Castellanoko atleta 20-30 marka oberena bere kasuan azkeneko urtetan Espainian, pixu mailan Carlos Tobalinaren baimerarekin atleta oberena. Eta honek ez duenez etetzen bitartean 1500 B final hori martxan dugu. Eta bertan 14 atleta izango ditugu. Laura Domene, Elena Victoria Fernández, Miren Martín, Alicia Carrera, Alesa Jiménez, Sandra San Miguel, Ivana Zagorak, María Moreno, Rebeka Arranz, Ane Bermejo, Raquel de Francisco, María Isabel Martínez, Jone Zabaleta eta Rebeka Sante. Rebeka Sante, Erbilaneta. Bueno, eta bitartean hemen frentean dugu Ekain Larrea elkarrizketa ematen oso lasai. Eta zutik. Eta oso zutik. Eta aipatu bezala, 1500 B final hau martxan da. Momentuz, 300 metroak 53 segunduren baitan. Eta final B honetan hainbat euskaldun ditugu bertan lehian, Miren Martín, Jone Zabaleta, Ane Bermejo, pixkat aipatzearren, 3:30 eta 3:20 inguruan mugitzen diren atletak ditugu serie honetan. Jone Zabaleta estatu batutan igitzeala urtean zehar, eta gaina entrena berala. Bera jendea entrenatzeu. Bai, jada gainera Jone urte askotan ibili izan dela ez, estatu batutan bertara karrera ikastera joan zenetik. Eta badirudi taldea pixkanaka luzatzen dijoala bigarren itzuliaren baitan. Erbia erreferentziarekiko pixkatatzean gelditzen ari da, eta ez dakit ze punturaino hau itzegindako zeo zer izan daiteken edo orain bai ondo ikusten dira argiak. Baina, bueno, ala ere taldea filan dijoa, berez, hoi da... Hemen betiko kontua, ez da, erbia atzetik gelditzen ari denean zer da hobeto, erbia alde batera joatea... Claro, baina multzoa egiten bada, bai, klaro dago, baina kao, filan baldin bat dijoazte, hoi da jendea, bueno... Bai, gustora doala erritmo. Gustora edo behintzat ritmo hortan jundezakela, edo asoz gehiago ez. Berez, bueno, jendea geratzen nahi da, berez. Bai. Filatikan, atxeak adijoa eta... Egia da, serie honetan 10-15 segunduko desberdintasunak daudela marka hoberen eta beste marken artean. Hoi da. Beraz, ikusiko dugu nola jarraitzen duen orain ja badirudi irekitzen hasia dela, ez dakit esperotakoa baino lehen, baina
Momentuz 1000 metroak igarota, bi berrogeita hamabosten inguruan, ez? Hirutik jaitsi dute 1000ko erreferentzian, eta momentuz Alexa Jimenez Metasport Ribako atletak hartu du lehen postua. Eta, bueno, aurrera join du, paso horrekin hortxe biliko dira, 4:30 marretik jisteko, 4:28. Argi dago aldaketa bat eman dela azkarrera, erbi elektronikoaren erreferentzia berriro berreskuratu dutelako. Nik ez dakit ze punturaino onera egin dien, ez, erbia aurrean izateak. Baina edozein kasutan, azkeneko 250 metroak ikusiko ditugu, jarraitzen du hemen hirukote aurrean Alexa Jimenez Metasport Ribako atleta, bere taldekideen Laura Domenerekin batera bari dirudi, beraiek bi eta Alicia Carrera Grupo Empleo Pamplona atletismoko atletaren artean egon daitekela borroka, eta Alicia Carrera atzetikan ese moduko trajektoria bat hartzen ari zen bitartean, azkeneko esfortzua egin beharko dute azkeneko metroetan. 4:25 ailegatzeko ahal izango dira, Hortxe biliko dira. Azkeneko 500 metroak azkarrak izan dira, eta hemen kontu izango da zeinek eramango duen. Lau, bai, hoi da, 5 esan dut, baina 4:24. Alexa Jimenez entzat, berak 4:28 zuen. Bueno, igual hitz egin da zekaten, zeren erbia pixka motelago joan da, eta azkeneko 500 metrotan ondo korritzeko. Mokadu ederra eman dio bere markari baita ere. Ez dakit atera diren 1500 metroak mutilaren ekainlarreak iradazi duen lasterketa. Ez naiz konturatu, baina uste dut Ander Aramendik izugarrizko denbora egin dula, baina... Bai, zentatu ingea ekainen eta... Begiratuko du. Bai. 3:54 zekan usteet, Aramendi? Aramendi ez, hemen jartzen du 3:53, baina nik uste dut jetxizula duela aste pare bat. Nik uste dut zeukala 3:42 edo 3:41, baina uste dut egin dula desente hobetu dula marka hori. Ez que fokalizatu gara ekainen, baina gero iruditu zait oso... Gugeu ere asko fokalizatu gara ekainen. Zenbatzen bat egin du, Aramendi? Ez dakit, baina eske iruditu zait lehenengoen artean sartu dela, orduan lehenengoen artean... Atzetik aurreak korritu ditu baita ere. Bai. Eta oso azkarra egin ditu azkeneko 500 metrok, zea moztuta zijoan, Bai. Moztuta kehatu egin da lasterketa ziera. 3:45. Ostras, baita ere? Alain, markatu, Ander Aramendi aginaga. 3:45. Hori da izugarri, 9 segundo jaitsi ditu. Nik uste izango litzatekela Euskadiko errekorra, Emeretzi urte ditu motilenek. Bai, bueno. Ez que da izugarria horrelako bekuntza. Joli. 1500ean, pixkat 800ean komentatzen genuena gertatu. Azkeneko urtetan Gipuzkoa mailan asko igo du nibela, lehenago kostatzen zitzaigula ez 4 minututik jaisten zuen atletaren bat ikustea, eta gaur egun pixkat gehiago normalizatu da. Ningo batzen naiz Aito Etxeberria 3:50 egin zuen, kostatu inzala pilo bat, Imanol Cruz bere garaian baita ere, baina handikan aurrea basamortu bat zegoen, ez? Eta sorionez, ikusten nahi ditugun karreak, atera da. Bai, martxan dira jada B finaleko atletak, Joselain Barrelón, Carlos Vilches, Hugo de Miguel, Esteban González, Silvain Lafer, Mario Palencia, David Blas, Samuel Martín, Gerson David Montes, Juan Peña, Nicolás Meduini, Thibaut Raye, Lluís Fullana, Alexis Rodríguez eta Jan Badia dira hain zuzen atletak. Hauek guztiek 3:45 azpiko markekin, Jan Badia erbilanetan, eta lasterketa oso azkarra. Erbia bintzat, argiaren aurretik, oso lasterketa azkarra. Ez dakit hau ere hitz eginda egon zitekela, Claro, nibela kate marka polita egiteko, eta Espainia mailan 1500 izan da beti distantzia bat oso nibela handiakin,
eta bueno, hontan ematen du erbiak jarrea hori dakala eta esan diotela oso azkar pasa behar dura eta berez juten nahia. Pixkat hemengo marka hoberenak aipatzearren, Joselain Barrelonek 3:39-3:22ko marka pertsonala duela, berak du marka hoberena eta badirudi bere favorito paperari eutsi nahi duela momentu Serbiaren erritmoa jarraitzen duen bakarra delako. Eta gero, berarekin batera, beste hainbat atleta daude, Esteban González eta Silvain Laferrer, baita ere 3:39ko marka pertsonalarekin, naiz eta beraiek ez duten aurten horrelako markarik lortu. Agian gaur aukera polita izan zitekeen. Erbia sortzeuna pasain du 1:54. Joder. Berez, orain gesten edo pixa ritmoa, zen juten nahi izan, milakoa zenbaten pasatzen du, eta noraino juten dan, ze hola segitzen badu, ezakit. Bai, ja, leheno argiaren aurretik zijoaztela, orain ja argiaren atzetik dikoazten, ikuste jan badia orain Bat 25 ireki egingo dela. Bat 25 pasatzen du 1000. Eta momentuz Joselain Barrelonek du lehen postua hartuta bere atzetik. Silvain Laferrer atzetik, baina distantzi prudentzial batera. Eta, bueno, azkeneko kanpaiotxa. Zaila izangoa, baina olako ritmoan 3:40 egin behar dute. Gutxienez. Aguantatzen duen zaila izangoa. Atleta guen helburua da 3:40tik geistea. Zirudien erbiak eraman duen ritmoagatik eta ea lortzen duten. Bai, baina bere aurran dijoan atletak jeitsi dezake, 200 metro gehatzen dira, bai. Kostako zaio, Bai. Kostako zaio, berrogetik gestea. Oso bakarrik dago. Baina ondo llegatzen nahi azken 100 metrotara, eta beste aldaketa bat egin du orain. Bueno, kostatuko zaio, baina usteet lortu ingo dula, Horri bilika. 3, 4, 5, 6, Lortu egin du, bai. Bere marka dezima bategatik hobetu du gainera. Bai, izugarria. Eta berriro gogoratzen dut, final batean. Hoi da. Bai. 3:39. Bai. Eta aizerik gabe izan. Aizea ja da. Bai. Ez alde ez kontra ez dugu. Imanolek esan duen bezala, hemen normalean, atxaldean, lasaitu. Bueno, atxalde gauean. Iratik, orain WhatsAppetik bidali didatelako, Irati zirutuzak leheno ez dugu aipatu ziurrenik marka lortu, ez dugu aipatu marka, 2:07:35 marka pertsonala lortu. Bai, gainagu, askotik, segundu bat baino gehiago. Bai, bueno, gaur, Euskaldunak oso paper txukuna egiten ari dira. Eta bitartean, jada, hemen ikusten dituelako hainbat prestigiozko entrenadore metako aulkietan eserita luzera jauziari berehala ekingo diotelako, aipatzearren ez bertan Ramon Zido edo Iban Pedroso daudela eserita, eta hauek dira luzera jauzian lehiatuko diren emakumezkoak. Lili Bin, Lauren Callahan, Laila Lacuey, Elevise Vega, Samantha Dale, Antzi Sohan, Leticia Oro, Carmen Rosales, María Vicente, Irati Michelena eta Fatima Diame. Oso konkurso. Oso maila hundikoa. Bueno, Iban Pedroso. Munduko rekorretu un tipo batek eta bueno, hemen eukitzea, entrenadore gisa, asko zote du. Ramon Ziden bi atleta, ez? Bai. Irati eta Maria. Eta Laila Lacuey berak ere Donostian entrenatzen du. Bai. Egia da, bai. Beraz, pena guk hemendik gerradatik ikusteko aukera gutxi izango dugula, baina espero dugu irudiak erakusten dizkiguten luzera jauziako konkurso honenak, zeren ziur nago gaurko maila
ia maila asko dago proba guztietan, baina Bai. ia Hau maila agian da altuena hoberena. duen, Bai. batez ere nazioarte mailari begira. Nik uste baiet. 6 metro 50 gainetik 8 atleta dauzkagu eta. Bitartean esiak kokatzen ari dira, hori izango baita ere urrengo proba. Eta momentu hortan aurkezpenak egiten ari diren bitartean aipatuko dugu pixkat pisu jaurtiketaren egoera. Zeren bertan jada atleta guztiek lehen saiakera egin dututaren bigarren saiakeran dabiltzate. Momentuz lehen postuan Miguel Gómez, 18.03ko markarekin. Bigarren postuan Antonio Santana 17.54rekin, Jose Ángel Pinedo 17.03rekin hirugarren, laugarren Gonzalo Tamayo 12.59rekin eta Aratz Zendon txindokiko bate da momentuz 2-0 egin dituela. Eta Zuatz Sokia 6 kiloko bolarekin jartutzen ari dela, lehen saiakeran 16.26ko marka lortu du. Eta pertika jauziko konkursoari dagokionez, hirugarren saiakeran momentuz tximista atletismo aiora pikabearentzat 3.45ko marka saltatzen saiatuko da berarentzat. Marka pertsonala litzateke. Dos medallas en campeonatos del mundo, campeonatos de Europa, viene de Valencia a fichar a Guadalajara a las órdenes de San Pedroso, es ni más ni menos que Fátima Diame. Orain aurkezten nahi dira Fátima Diame, berak du partaiden artean marka hoberena, 6.67ko markarekin. Nazioartean ere ibilitako atleta. Eta ikusiko dugu ea nolako egoeran dagoen gaur Ordiziko fosoa, orain bai esango genukeela ez dagoela bat ere aizerik. Eta pixu jaurtiketan ikusten dugu hemen Gonzalo Tamayo atleta. Pixkat aipatzearren ere pixu jaurtiketa alde batera ez uztearren, ze desberdintasunak dauden atleten artean, atleta batzuk oraindik linealean jaurtitzen dutela eta beste batzuk giratorioan, eta gaur bi eratako atletak dauzkagu. Eta gero kuriosoa da, normalean belarra izaten da. Bai, eta hemen ondarra da. Eta hemen ondarra, bai. Txindokin beran oso jaurtilari ona bai. historikoki egon direla eta azken urtetan ere atera izan direla. Hemen dugu Txindokiko Aratz Zendon 2-0 egin ditu hirugarren saiakera. Giratorioan balizkoa izango da hau. Niri Miguel Gómezen entrenatzaileak gaur jortitzen ari den lehen dijoan atletaren entrenatzaileak entrenatzaile kursoko irakasle izan nuen eta esan zidan berak ez zuela ez da kontemplatzen ere atleta bati lineala irakostea. Gaur. Han ere, harrigarria da, nik askotan ikusi ditut, horrela ikusten dituzu pisu jaurtitzaileak nola, ze fuerte diren, eta dio, ze koordinazioa dakaten da, disoziatzeko gaitasun hori, ez? Izugarria da, besoak eta aldaka eta hankak bakoitza bere bidera joateko gaitasun hori. Balet egiten dutela ematen du batzutan. Eta gero oso azkarra diak korrik egiten. Lehenengo 10-20 metrotan indar... Bai. Bai, baina nini harrituta gelditzen naiz, ze dantza egiten duten bola jaurtitzeko. Bai. Eta hemen dugu luzera jauziko konkursoa jada martxan dugula. Esiak kokatzen doazen bitartean, esietan lehen 3 finalerdi izango ditugu, lehenean Diego León, Ángel Díaz, Asier Martínez, Abdel Kader Larrinaga eta Mario Rebenga izango ditugu nor baino nor.
favorito noski Asier Martinez, baina bere albotan Angel Diaz eta Abdelkader Larriganagak aurten 13:50 marka lortu dute biek, 10:56 eta 10:53. Beraz, ikusiko dugu ea zertaz den gai atleta naparra. Eta hemen beste atleta napar bat, Laila Lakuei. Naparra baina lehen aipatu bezala Donostian entrenatzen dabil, Asier San Sebastianen esanetara. Beste atleta estilo hauetakoan non beste kategoriatan luzera jauziaz gain abiadura ere egiten zuen, beraz, atleta oso azkarra. Eta balizkoa dirudi, naiz eta ez dagoen guztiz pozik. Eta hemen bai guri eta bai gradan dagoen jende guztiari gertatzen zaiguna, ezta? Agian Ordiziako pistak, balizko jauzia, agian Ordiziako pistak duen gauza txarrena, luzera jauzia ikusteko, behian ez baldin mazaude, gutxi ikusteko gaitasuna duzula. Hemen Ramon Ziden esanetara gaurkoan, Laila. Eta ea aurkezpena egiten diguten lehen aipatu ditugun Diego León, Angel Díaz, Asier Martínez, Abdelkader Larrinaga eta Mario Revenga. Beste balizko jauzi bat. Amarreko seriatea ala, eta Asier Martínez. Asier Martínez eramango du, baina Angel Díaz atzerik izango du. Arazo bat ematen dute atzeko alden. 13:42 marka berarentzat. Finalean izango dugu. Eta ea ze marka lortu duen Angel Díazek hirugarren kaletik, zen ikuste dut horri biriko dela ere finalean sartu alizateko. Aipatu bezala, 3 finalerdi, 6 sailkatu finalerako. Orantxe aipatu dute megafoniatik mitineko errekorra izan denik, esango nuke agian ez dela inoiz aurretik egin. Ez dela inoiz, ez da. Ez men... Beraz, hemen ez da saltzen. Bai nesketan bai egin dira, baina gu hemen, bai, gu Jonkaban hemen ikusi dugu, ez? Baina agian mitinetik kanpoko... Mitinetik kanpo izan zen, bai, egia da. Mitinetik kanpo antolatutako lasterketaren batean. Egia da. Hain gogatzen naiz, hoi... Jonkaban aurten ez dago konpetitzen edo... Bai, konpetitzen ibili da... Asian, ez? Asian eta, pixkanak errekuperatzen egon da lesio batetik. Egia da ez dagoela bere forma honenean, baina bertan Asian hainbat txapelketetan lehiatzen ibili da. Bai, Joko Olimpikotan lesionatuta korritu zuen edo lesionatu intzana... Bai, jada errenka iritsi zen eta bai, orduzkeroztikan rekuperaketa poliki hartu du, baina bai, pixkanaka berriro bueltatu da. Donostian bertan konpetitu zuen PLP batean, hola apirilen. Eta gero Asian ere ibili da. Tamalez ez dugu izan guk ligetan beti abantaila handia ematen zigun Jon bezalako tipo bat eukitzeak, baina posten gaitu ere pixkanaka bera bueltan ikustea, eta ziur gaude
behin rekuperatuta berriro ere horrelakotan azkar ikusiko dugula hirurako atleta. Eta bitartean hemen ditugu prest, Julen Martín, Jon Paredes, Mendi Luis François, Daniel Cisneros eta Pedro García, bigarren final erdirako. Kasuentan, Mendi Luis François, agian mitineko errekorra egiteko kandidato bigarren serie honetan. Hemen ez dakitana da, sarien kontuari begira nola egingo duten, ez? Lehenengo serian Asier Martinezek, bigarrenean Mendik eta hirugarrenean beste norbait egingo balu, sari asko banatu beharko dituzte gaurko egunean antolakuntzatu. Bai. Eta segitun jau beste bi serie ikuiko ditugu orain txertan, baina gero segitun ja 100 metrotako finalak ikuiko ditugu. Dena finalak, hemendik aurrera. Gozoa agertuko arratsaldea. Momentu berena, Maria Vicente orain dugu saltatzen. Balizkoa izango da. Ez dago guztiz konten. Berez, bera heptatleta izan da, saltotan oso ondo ibitzea. Ez, bere espezialitatea igual izango litzateke heptatloian edo... Gaur egun esango nuke baietz, bere garaian ni goratzen naiz 20 urte azpiko mundialera joan zenean 200 metrotan ikaragarrizko marka lortu zuela. 23 segundu baxu, heptatloi baten barruan 20 izan da, astakeri galanta. Baina gaur egun, jauzitan nik uste espezializatuagoa da bilela, naiz eta kombinera izan da denetarik egin dezake eta denetarik ondo, baina luzera jauzian bereziki ikusi izan dugu bere bertsioriko berena kombinaetatik kanpo. Bitartean bigarren seria da abian da, eta Daniel Cisneros eta Mendi Luis Françoisen artean lehia, baina Mendi Luis eramango du eta mitineko errekorra ez du egingo, beraz. Asier mantenduko du momentu Zamairu, 52 final erdi honetan. Eta orain, ordu bete pasatxo izango dute baita ere 110 metro esietako atletek finala baino lehen. Hirugarren seria gehatzea da. Eta zaila da, ikusi zakegu nola seigarren kalean atea indan atletak Pedro García Fernández arazoak eukitula izikin eta gelditu izan behar da alde batea, baztertu inda karreatikan. Zen, frekuentzia edo galdu indu, arazo bat eukidu salto baten eta ja karreatik kanpo gatu da. Hemen dugu Fatima Diame, ez dakit bere lehenengo... Esango nuke ez lehenengo saiak eta izan behar duela. Bai. Orain arte ez dakit nola dijo azten besteak, ez dakit... Orain, lehen saiakera denek egiterakoan errepasotxo bat egiten dugun luzera jauziaren egoerari, Fatimak zer egiten duen, nik esango nuke orain arteko jauzi luzeena izan dela. Ez dakitze punturaino fidatu mitinak jarritako erreferentzietaz edo kameraren kokapenaz. Nik uste direnak, baina motzagoak diruditela jauziak bertan begiratuta. Saltoa ona izan da, zentimetro bat utzi ditu. Pisuan errepaso txiki bat egiten dugu eta gero luzerara pasatzen gara. Pisu jaurtiketan Miguel Gomez jarraitzen du lehen postuan. Jaurtiketara egin du 18.03, beste bat 18.06 eta beste bat 18... Bueno, vale, esan bezala bastante motzago ziruditen saltoak esan duen. 6.79 beraren zat, marka okerezanago 6
6,78 zuen, beraz, lehen saiakeran marka pertsonara egin du eta noski lehen postuan jarri da. Eta nik uste dut aurtengo denboraldiko markarik hoberena Izan daiteke. oraintxe. Bai, 6,78 zituen eta 6,79 egin du. Bai. Begiratuko dugu, ea marka honekin ze nola kokatuko litzateken mundu mailan, baina jauzi garrantzitsua. Edozein kasutan lehen aipatu dudan bezala, Miguel Gómez dijoa lehen postuan 18.06ko jortiketarekin, beste bat egin du 18.05 eta beste bat 18.03. Antonio Santana bigarren postuan 17.54rekin. 17.56rekin Jose Angel Pinedo, Aratz Zendon 13.84rekin laugarren postuan eta bosgarren postuan Gonzalo Tamayo 12.89rekin. Eta Fatima Diame aipatuz, iruditu zait, tablan zentimetro desente utzi ditula, nik izango nuke 11 zentimetro utzi ditu. Horrelako txapelketetan ikusten da, non ja lehenengo jauzia haino atera zaizun, gero beste bostak arriskatzeko puntu bat baduzula. Bai, konfiantza ematen. Eta horrek nik uste gaurko egunean marka oso politak ikusteko aukera emango digula. Izugarria da, nola kontrolatze duten, nola sartu edo ez sartu tala gainean, Bai. Eta hor polemika dago, ez? Puntu duteraino hori kendu nahi dutelako, nik uste proba beraren gaitasunetako bat dela, eta elitzatekela kendu beharko. Ez du... Ni horrez nago ados. Azkenean, zergatik irtetzen gara geldirik, 100 metroetan azkarrago joango ginateke, 20 metro gehiago eman da abiadura hartzeko. Bai, ni hortan dago baita ere, uste, frogaren idiosinkrazia doi hortan dabilela, baina, nik uste dut gaur egun, ez nuke esango, PLP batean edo hor saio izango litzateke, baina... Bitartean, Jander Herrerak eraman du garaipena 13.56rekin. 13.56en baitan lehen atletak 3 final erdi hauetan. Momentuz, Asier Martínez entzat marka hoberena eta ea finalean zer egiten duten mendik ordu bete pasatxoren inguruan. Nik, luzera saltora bueltatuz, nik uste dut gaur egun dagoen teknika, baliabide teknikoekin, erresa da neur zehatz bat egitea, eta nik uste dut, izango litzateke agian beste gauza bat, baina, emango lioke, marka, seguro hobeak izango lirateke, eta, nulo horiek, gutxitu egingo lirateke ere, ez dakit. Hala ere, nik uste dut froga bakar batean egin dela saiaketa hori, nik uste Alemanian mitin batean edo... Ez da ofiziala. Baina ez dute gero Diamond League eta horrelako mitinetan ez da indarrean jarri neurri berri hori. Por cierto, que gaur daukagu beste Diamond League mitin bat estatu batuetan. Bai. Ez da gizerotan da, igual etxera iristen garenean, ikusteko aukera izango dugu. Empalmatzen dugu, bat ikusteko aukera izango dugu. Ez baldin badu atletismo nahikoa izan jada gaurkoan Ordiziako jardunaldiarekin. Guk ez daukagu inoiz. Hori egia. Etxean telebista jartzen dudena nire emazteak esaten din, baino gaur ere. Beti dago zehoz. Gaur ere. Aipatzi garren 6.77ko markarekin,
oraintxe bertan 5 atleta daude mundu mailan, 17. Postuan berdinduta. Besteak beste Evelyn Jankei Espainiarra, beraz, Fatima Diame bertan kokatuko litzateke. Naiz eta berak, esango nuke aurten lortu zuela antzeko edo marka hobe bat jada, baina aipagarria edozein kasutan, lehen saiakeran egin duela, momentuz, ja oso aurrera begiratzea balitz ere, munduko marka hoberena aurten otsailean lortu zuen Malaika Mihambo, atleta alemaniarra. Karlsruheko Europako txapelketa. Vertigakin ari dira. Hirugarren nuloa lau gehien eta honekin bukatu da esango nuke Leia Pertika jauzia. Ez dakit baten bat. Hemen pixu jaurtiketan Jose Angel Pinedok nulo egin du. Eta orain esan bezala, finalen garaia iritsi da. Hemendik aurrera ditugun lasterketa guztiak finalak izango dira. Lehenik eta behin 100 metrotako finala. Emakumezketan, gero gizonezketan. Eta gero ja da, 100 metroak, 800 metroak, 1500 metroak, eta 110 metrosiak, eta horri gaituta ere luzera jauzia, orain Maria Vicente bigarren saiakera, lehenengoan 6:18ko marka egin du. Momentuz, mitinan garaipena eramateko 6:69ko marka beharko du. Txaloak eskatzen ditu Mariak. Nuloa ustetik iruditu zait. Bai, bandera gorria gora. Nuloa bigarren saiakera honetan. Ondo. Eskerrik asko. Iritsi da momentua 100 metrotako finala. Alexandra Burkhardt, Desire Henry, Eunice Lady García, María Isabel Pérez, Lirani Alonso eta Georgina Harris. Nor baino nor, Nik Leno favorito bezala Desire Henry aukeratu dut. Aber asmatzen duzu. Asmatzen dudan, baina edozein kasutan finala oso azkarra izango da. Hemengo atleta guztiek mitineko errekorra apurtu dute final erdietan. Eta aipatzeko ere pena bertako atletarik ez dugula sartu honako hontan 100 metroetan. Alde batetik finaletan maila igoera hori eman dela aipatzen dugu, baina bestaldetik pena ez. Aurreko urteetan beti genuelako sailkaturen bat. Naiz eta oso momentu honean dagoen gainera, 100 metroko proba batez ere gizonezkoen kategorian Euskadi mailan, egia da zentesima batengatik ez dugula sartu Ander Garaiar. Bai, bueno, mitinen maila asko onditu da, Ba martxan da, jada, 100 metrotako lasterketa. Eta badirudi erdiko kaletatikan, hirugarren kaleko atleta izango dela garaipena eramaten duena, 15 markarekin. Eta haizea neurketa ofizialaren faltan aipatzea izuet jada ez dela bereziki aipagarria izango, 0-ren ingurukoa. Bitartean Fatima Diame dugu, euneko emaitzen zain gaudelarik, bigarren saiakerarekin. Eta balizkoa eta luzea beste behin.
Agian apurtxo bat motzago, baina... Bai, nik uste dut orain... Nik uste dut, 6:50 gainetik izan dela hau ere. Ikusiko dugu. A ber. Balizkoa beste behin. Balizkoa, bai. Gaina hurbilago lehenengoa baino. Tablatik hurbilago. Bai. Tablatik edo plastilinatik. 6:60 berarentzat bigarren saiakeran. Bueno, Erregular. Oso erregular. Marka horien baitan. Bai. Eta ea, momentu batetik bestera, pasen duzu hemen ditugu, 100 metroetako emaitzak Txunis Lady Garziak eraman du garaipena 11:15, 1-3ko haizearekin, harrigarria hemendik Bai. esango genukenerako, bigarren postua Desire Henryrentzat, eta hirugarrena Maribel Pérez, 11:28ko markarekin, oso marka ona atleta espainiarrarentzat, eta gizonak jada prest dauzkagu Jose González, Reinaldo Espinosa, Yannick Wolf, Elliot Jones, Kevin Kranz, eta Neiker Jesus Abello. Ematen du aizerik ez daola, baina azkeneneko saltontan bat bi zegoen. Bai, Eta... bat hiru. Bai. Bai, gertatzen da, duela aste pare bat ni arrasaten izan nintzen eta Armailetan Kristoren haizea nabaritzen zen, eta gero niri komentatu ziaten pistan, ez zegoela izenik. Gertatzen da, azkenean hemen ere altuago gaude, behian, basuago. Bai, baina, ni Armailetan nengoen, gainera, altu ikusteko kontrameta eta esaten, haizea nola dago, eta gero, ez dago izenik. Bueno. Bintzat, horrela mantentzen bada izea, 1.2, 1.3ko neurketak baldin baditugu, fenomeno. Ez dugu gehiago eskatuko, badirudi orain 0.7 inguru. Ikusten dugu, irudietan, bai. Dugu Jose González. Gure Ander Garaiar kanpoan utzi duen atleta. Reinaldo Espinosa, bigarren karetik. Serio. Kubatarren izaten diren modurako, serio. Bai. Yannick Wolf eta Elliot Jones. Elliot Jones izan da ziurrenik final erdietan niri gehien gustatu zaidan atleta estiloagatik. Ikusiko dugu ze punturaino izan den Wolf lasai atera dela final erdian edo benetan azteozek gehiago duen. Eta hemen Kevin Kranz, betere alemaniarra. Eta hemen dugu Abello kolombiarra, Neiker Jesus Abello Sánchez, pasaren urteko irabazlea. Beraien markei erreparatuz denak 15-azpiko atletak. Karrera oso azkarra. Bai, azkarra eta badirudi oso parekatua. Ikusiko dugu, baina... Zaila dirudi. 10 segunduen barrera hori gaurkoan apurtzea, baina 10 meretzi da mitineko errekorra. 2023an lortutakoa, beraz, ikusiko dugu. Bai, bertan nengoen. Bai, Errin Perez. Eta martxan da, jada, 100 metroetako finala. Eta lehen aipatu bezala berdindua. Alemana, bai. 10-6. Hori da. Bai. Golfentzat, bazirudien, final erdietan esan duguna, edo zer gordetu Yannick Wolfek. Bai. Eta garaipena eraman du. Oso ondo bukatu egin du, eta indarrak egin. Bai. Oso. Abiadura jun hartzen da... Eta hala eta guztiz ere... Hor askok jaitsi dute 10-30-etik, askok. Ea momentu batetik bestera emaitzak ikusten ditugun.
Mentxe pixu jaurtiketako finaleko emaitzak Miguel Gomezek irabazi du 18:56ko markarekin, bigarren postua Antonio Santanarentzat. Eta baita ere leno aipatu ez dugun Sukia 6 kiloko bolarekin. Mitineko errekorra, noski. Bueno, Horrek ere saria dakar. Eta hemen ditugu emaitzak, Yannick Wolfek irabazi du 16ekin, Reinaldo Espinosa 23, Kevin Krantzek 24, Neiker Jesus Abello 30, Jose Gonzálezek 32 eta Elliot Jonesek 36. Orain gradako irudia ikusten dugun bitartean, luzera jauzian 3. saiakeran sartuta daude. Eta hemen dronarekin grabatutako plano hauek. Luzera jauzira bueltatuko gara, Soian edabilik. Luzera jauziko Antzi, Soian edabilik. 6 metroen bila, lehenengo saiakeran 5:49, 89 barkatu. Bigarrenean nuloa. Eta hirugarrena... nuloa iruditu zaitere. Ea. Ba ez, balizkoa. Bueno. Baliozkoa izan da. Jauzi hau, hirugarrena, oso ajustatua, taularen referentzia ematen diguten. Tentsio pixka batekin. Ba, ez digute jarri. Baina bai, bazirudien oso justoa izan dela, baina ez du parte gorria zapaldu. Ez, gainera, ja gaur egun, beti kamara bat egoten da, naiz eta PLP-etan, eta... Jauzi luzea izan dela, lehenengo egin duena baino. Letizia Ororen txanda 2-0 Brasildarrarentzat. Hirugarren hau aseguratu egin du. Eta ea... Hor kamara jarrita dutela ere ikusi dugu. Ea zen marka lortzen duen. Letizia Orok eta berehala 200 metretako finaletara pasako gara. Orain aipatu bezala hemendik aurrera da dena finalak izango dira. 100 metroetakoa izan dugu eta hemen 200 metroetako emakumezkoak. Madeline Price lehenengo kaletik, bigarrenetik Anabel Medina, hirugarrenetik Roxana Gomez, laugarrenetik Blanca Herbas, bosgarrenetik Eva Santidirian eta seigarrenetik Ebelis Aguilar. Ebelis Aguilar atleta guztietatik 50 segunduko barrera hori apurtu duen bakarra. Letizia Ororentzat 6:07koa izan da. Lehenago ikusi dugun jauzia, beraz, bere jauzi hoberena momentuz. Eta hemen dauzkagu 200 metrotako, eta barkatu hemen luzera jauziko Carmen Rosales. Bueno, salto desente egin du lehenengoa. Momentuz, 3. postuan. Aipatzekoa ere, orain 200 metrotako finala izango dugula, 200 metroetan gizonezkoetan ez bezala, emakumezkoetan eukiduen ibilbidea Espainia mailan. Azken urtetan, generazio berri hau agertu delako, 52 segundo horiek jeisteko gaitasuna izan duena, zeren Espainia mailan egia da historikoki egon izan direla hainbat atleta solte emakumezkoen kategorian marka oso esanguratsuak lortu dituztenak, baina kasu honetan agian oraindik ere ez dugu lortu inor Paula Sevillaren baimenarekin, hemen Ander Garaiar ikusten dugu pantailan, Paula Sevillaren baimenarekin
Sandra Mayersen mailan jartzeko atletarik ez dugu ikusi oraindik, baina bai Blanca Herbas, Eva Santidrian bezalako atletak pixkanaka hor gerturatzen dabiltzate, eta horrela ikusi da lau biderlareuneko erreleboan munduko errelebo txapelketa irabazi zutela, sailkatu direla bai joko olimpikoetarako, munduko txapelketarako. Orain bai giro atsegina dugula Ordizin, ez dago bat ere ja eguzkia joan zaigu, beroa ere. Erbi elektronikoa ikusteko gero bai. Aukera gehiago izango dugu. Bai, primera noren. Metroko emakumezkoen finalaren kipakoa jarraian, horixe zen azken neuzionen aurretik, hasteko prest duena. 6 emakumezko finalean, Blanca Herbas Rodríguez, Eva Santidrian Ruiz, Madeleine Price, Evelis Aguilar, Roxana Gómez eta Anabel Medina. Momentu batetik bestera, Price, Medina Gómez, Herbas, Santidrian eta Aguilar, Evelis Aguilar 6. kaletik. 49 marka lortu du aurtengo demoraldian. Eta bestela ere, aipatzekoa, Roxana Gómez berak lortu zuela, baina aurten gertu gelditu bada ere ez duela 50 barrera hori apurtu. Eta momentu batetik bestera, martxan jarriko dira beraiek. Mitinaren errekorra, 51. Irtera balizkoa, baina oso irtera motela Evelis Aguilarren kasuan. Ez dakite, bai Evelis Aguilarrek eta bai Eva Santidrianek ondo entzun duten disparoa ez zait iruditu, ondo atera direnik, eta horren proba da ere Roxana Gómezek berak lehen postua errex lortu duela. Errepikapena gero ikusten dugun zen ikuste horreze arraroa egon dela. Edozein kasutan, lasterketa ja da martxan, erbi elektronikoa ere bertan jarrita dago, ez dut ulertzen zehazki ze referentziarekin, baina Roxana Gómezek lehen postua Aixe errez jarrita du, eta badirudi garaipena eraman dezakela 50 markarekin. Mitinarren rekorra. Nahiko ondo, ze 24 pasa India berreunak. Nik aipatu bezala, errepikapena ikusi nahi dut, zeren zerbait arraroa egon da irteran. Bai. Evelis Aguilar bereziki oso motel atera da, oso motel. Ea aukera dugun ikusteko. Baina, edozein kasutan, Roxana Gómez, atleta kuotarrantzat garaipena, munduko txapelketetan eta horrelakotan bai erreleban eta baita ere maila individualean ikusi izan ohi dugun atleta. Eta hor dugu, mitiniko errekorra eraman du, pozik bai, laktiko puntu batekin ziurrenik ere. Seguro. Eta hau Fatima Diame. Blanca Herbas 51-65, Eva Santidrian 51-88, 6,69, 6,70. Ea hirugarrenean zer lortzen duen. Txaloak eskatzen ditu Fatima Diamek. Txaloak ematen dizkio Ordiziak. Berriro erritmoa berriro eskatzen du. Kasuntan gradan
kontuagatik, ez da inerretxa berriro ritmo aldaketa bat eskatzea, baina ea Fatimak zer lortzen duen. Nulu agian. Oso luzea da, baina bai. Bai. Ez da baliozkoa izango. Arriskatze puntu hori beharrezkoa da. Bai, hor 7 metroak nahi baldin baitu. Bai. Da. Beste 3 saiakera ditu, hemen Iban Pedrosorekin hitz egiten. Oso gutxigatik. Oso gutxigatik, bai. Oso gutxigatik. Errepikapena ikusten dugun bitartean, bere ala 200 metroetako gizonezkoen finala izango dugu, hemen ikusten ditugu jada kameran, hemen emaitzak lehenik eta behin, Roxana Gomezek irabazi duela emakumezkoen kategorian, bigarrena Blanca Herbaz eta hirugarrena Eva Santidrian, nik Ebelis Aguilar, aurten 50 segundutik jaitsi duen atleta batek, 50 egiteak, nik uste irteeran zehose gertatu dela. Edozen kasutan, 200etan lehen eta bigarren kalea Venezuelako Javier Gomez eta Kelvis Padrinoarentzat, hirugarrena Alemanetik Solomon Estrader, laugarren kalean Elian Larregina, bosgarrenean Emanuel Van Bidele eta seigarrenean Erik Sánchez. Hemen ditugu banamanan Emanuel Van Bidele atleta nigeriarra, Elian Larregina argentinarra, Solomon Estrader erresuma batuko atleta. Hemen azkeneko momentuan lokarriak lotzen Kelvis Padrino, venezolarra. Eta lehenengo galean Javier Gomez. Lasterketan honetako atleta guztiek 55 marka edo gutxiago dute. Eta marka oberena Elian Larregina 54-66 markarekin eta marka oberena Emanuel Van Bidele nigeriarra 25 urte 44 segundu 24. 48 segundu 24, barbaria de gutxa iruditzen zait. Mitinen arrekorra, Gardeo Isaacs, Sudafrikarra, 55 eta 75. Berez, lasterketa honetan, atleta guztiek. Gainditzeko gaitasun dute, beraz. Bai. Errekorra alerta dugu lasterketa honetan. Gertatu beharko litzateke egoera normal batean, emakumezkoetan jada gertatu duen bezala, mitineko errekor berria izatea. Martxan da, berriro ere bosgarren kalean iruditu zait irtera nahikoa motela izan dela, eta erreferentziaren arabera nik uste dela izan dela, baina kasu honetan Erik Sánchez seigarren kaletik bai ondo atera dela, eta Elian Larregina laugarren kaletik lehen postuan dago, 200 pausoa, 22 segundu azpikoa izan da, baina marka hauetan jada hobe beharrez. Argentinarra lehen postuan azkeneko 100 metroetan sartzen direlarik, eta badirudi berak eraman dezakela abiadura asko galtzen ez badu azkeneko metroetan. Elian Larregina argentinarrarentzat izango da lasterketa 54, 58 festea. Bere markatik oso gertu, bai. Eta garaia mitineko errekorra berarentzat. Eta esango nuke zertxo bait ere gelditu dela azkeneko metrotan, Indartxu ikusi zaio, nik uste hasiera batetik indartxu joan dela, beste behin ere, bosgarren kalean, Emanuel Van Bidele favoritoa oso gaizki atera da. Pena ez digutela errepikapena jartzen ari irteerarena, zeren oso gaizki atera dira bi favoritoak 200 metroetan. Gainera, Emanuel Van Bideleren kasuan iruditu zait, saiatu dela hasiera batetik konpentsatzen irteeran galdutako denbora hori guztia, eta noski hori 200 batean
Horrek gero faktura pasatzen du. bai. Ia ezinezkoa. Izan daiteke erregin hau 800 metrotan ibiltzea baita ere, edo... Ez dut hain ubikatua, larregina, baina Ni konprobatu. txapelagatik, ze txapelakin korpetik horritze du, ni ikusita dakat, Bai, niri Eta- izena, bai, baina... familiarra egiten zait, baina, bueno, ez dut hainbeste Argentinarra menperatzen. txapelakin eta ni noiz behin ikusi dut eta... Eta aktibitatea ez dutetzen, berehala 8 kilometrotako finalak izango ditugulako, besteak Bai. beste, lehenengo emakumezkoen kasua eta gero gizonezkoena. Bueno, emakumen artean hemen baditugu pare bat, 3, hor 2 minutu 00 eskasetan dabiltzanak. Bueno, a ver gaur aukera dugun 2 minututik gestea. Lasterketa Bianca Acosta dugu. hemen ikusi ditugu Adria. Lean Larregina lehenengo, Erik Sánchez bigarren postuan. 800 metroetako emakumezkoak orain bai pantailan, Daniela García Kimberly Finek, Soa del Haddad, Bernine Castillo, Elie Sanford, Salome Afonso, Martina Escudero, Malin Ingeborg Nifortz, Rebecca Newton, Marta Mitjans, Shani Elanden eta Bianca Acosta erbi lanetan 200 metrotako Atletico San Sebastianeko atleta. Serie honetako marka Kokutx askoren artean okerrena 2:02 berrehun. Bai, denak oso marka Parekoa dituzte, bai. Eta Bianca Acosta uste, leheno komentatu dugun 8 hortan, erbi bezala atea zala baita ere, ez? Orain ez, naiz. Uste, bai, uste baietz. Bai. Maria Vicentek txaloak eskatze ditu. Laugarren saiakerari ekiteko. Nuloa izango da, bai, hau argia. Beste bi saiakera izango ditu, luzea zirudien, baina nulo argia baita ere. Tamen ikusten ditugu Bianca Acosta eta Marta Mitjans Nike Running klabeko atleta hitz egiten. Aipatu bezala 11 atleta gehi erbia lasterketa hontan. 2:00:43 eta 2:02:49 arteko markak beraientzat. Mitineko rekorra kasu hontan nahiko lan. Leheno aipatu dugun Jose Maria Almanzaren 1:46. Hori beste maila da. Baina edozein kasutan lasterketa oso azkarra. Bai, azkarratera dira, bai. Horre trabaren bate atzean egon den arren Bianca Acostak pixkanaka taldea 27 luzatu du. Esango nuke argiak ez dijo aztela. Ez joazte, baina, bueno, 27 marka hauentzako oso paso azkarra da. Bueno, lehenengo 200 beti azkarri ateatzea, baina uste bi aldea juteko... Bianca pixkanaka irekitzen doa. Berroita mezortzin pasadute lareuna. Orain argia berreskuratu dugu. Eta ea ze helburu duten gaurkoan emakume hauek taldea ez da guztiz luzatu. Biti geistea, uste izango ala helburua. Markak ikusita, bigi momentuaz Soa del Haddadek hartu du lehen postua bere kasuan 2:00:81 marka lortu du aurtengoan. Zenbaten... Larri. 30 segunduren bueltan egin beharko lukete azkeneko 200. Agian optimistegia
Bueno, a ber nola bat baino gehiago ailegatzen badia kurba eta aurratzen badia. Daniela García hartu du New Balance teameko atleta Espainiarrak hartu du lehen postua. Orain, nor baino nor Salome Afonsorekin badirudi. Batak besteari aurrera eta Portugaldarrak eramango duela bere baitan Bos ondo, Fin dabil atleta hoe oso fin dabil. 2:42 zuen berak eta barrera hori apurtu du. Bakarrikan segundu galdu dute bigarren lareunean eta oso ondo dago, Gainera atleta horrek izugarrizko esprina daka, Bai. Oso importantea zen bat baino gehiago ailegatzea azkeneko 100 metrotaz, hori beti karrera aurrean jotzen du eta hori ikusi da, ez? Bai. Salome Afonsorentzat garaipena. Ez da lagun oberena azkeneko metrotara iristeko. Ez. Eta hor kuriosoa izan da, zeren 100 metroren faltan ematen zuen Daniela Garziak zuela azkeneko aldaketa hori emateko gaitasuna eta agian Salome Afonso bera atzean gelditzen ari zela, baina ez, horre utzi dio eta ez dakit Marta Midjansek ere marka egin ote ez duen 2:02 berak, 3. sartu dela iruditu zait. Nik esango nuke baietz, Bai. Baita ere, 27 kategoriako atletarentzat. Bai, oso neska gaztea da, 2:02 29 diru, nik uste dut, Hemen Irati Michelena lehen aldiz gaurko egunean ikusiko dugu zuzenean. Baliozkoa da. Ez dago pozik. Gaur arte 100 metroetako mitineko errekorra zuen atleta, Irati Michelena Donostiarra izan zen. Bai. Zortzireun metroen gizonezkoen txanda da orain. Inigo Perez izango da erbia. Eta, bueno, hemen dakagu atleta bat, Tom Dradriga. Bat 54 74 markarekin. Hori da marka hoberena. Horren bitartean luzera jozian Beiga. Ez dakit baliozkoa izan den, baina luzea dirudi. Eta partaideak ikusita, rekorra Ousama Nabildak dauka, bat 45 29. Azkar da, baina egiteko moduko atletak dauzkago. Bai. Hemen pixkat denak aipatzearren, Tom Dradriga, Ángel Álvarez, Abdela Muslif, Jack Lund, Mateo Rubier, Benjamin Gardiner, Eric Enziguikunda, Dominic Kipto, Barten Tuni, David Carranza, Ryan López, Eliot Charrier eta aipatu bezala leheno jada 200 metrotan ikusi dugun Inigo Perez Urreta Bizkaia. Erbilanetan. Erbia zenbaten pasatzen du lehenengo buelta. 52 tarte hortan izan barko litzateke. Oso azkar da. Bai. Eta gero ritmo aguantatu behar da baita ere. Baina, bueno, marka hau lortu baldin nahi daute, ezke golatea berdia, azkar pasagarria. Eta, bueno, lan gogorrak Erbia gaur, Zortzeunen alako ritmoa edukitzea eta aurrera matea oso zaila da eta gogorra gaina. Fatima Diame, beste sailakera bat, lehenengoan 6:69, bigarrenean 6:70, hirugarrenean nuloa eta laugarrena nuloa ere, bai. Nik uste arriskatzen ari dela. Bai. Bueno, nuloa hau baita ere. Zortzeuneko atleta hori da, prest daude. Irten india. Bueno, martxan dira. Ea zer eskaintzen diguten gizon hauek, Dradriga, Álvarez, Mousub, Lund, Rubier, Gardiner, Enziguikunda, Barten Tuni, Carranza, López, Charrier eta Perez Erbilanetan.
eta Erbia kostatu zaio lehenengo kale hartzea, oso azkar atea dira. Kostatu zaio, bai. Bai, eta, bueno, 24, bueno. Hortxe, Begira, Erbia elektronikoari dagokionez, nik uste oso azkar atera direla dela, ezta? Eta, Erbi elektronikoa joangoa rekorren bila. Bai. Ikusi beharko dugu, lehenengo vuelta zenbaten pasatzen dira. Eta esan dugu, 51. Ez dakitzen bate utxiko dion Inigo Perezek erritmo hontan, baina... 51, justo. Eta apartatzen aia, ez ezin du gehiago. Boste un metro ez ditu utxiko. Hortxe dabil, bigarren kalean, baina ja apartatu inda. Bai, eta bat 4, bosteuna. Nik uste kasu honetan Erbiaren gauza baino, izan da atleta guztiak eroak bezala atera direla. Bai. Kostatu inzaio pilo bat lehenengo kale hartzea, eta hori da oso azkaratea diala denak. Dradriga eta Entziguekundaren arteko lehian hor baino nor badirudi kasu honetan Dradrigak hartu duela lehen postua oraingo hontan. Eta eskeneko 1 metrok, bueno, hor Erbi elektronikoaren baitan Moslib eta Dradriga nor baino nor. Zaila, baina aldezakete errekorra egitea 42, 43, 45. Egin dute. Errekorra egin dute. Bai. 45, 60, 15 zen rekorra. Barne Getunirentzat. Barkatu. Bai, 10 egin dute. Dominik Kipto, Barne Getuni, 25, baita, beste rekord bat. 2004 urtean jaiotako atleta keniatarra bat 46, 63ko marka zuen, beraz bere marka apurtu du eta baitaren mitineko errekorra eraman du. Nola gainditu dituen besteak, Nola azkeneko izan da azkeneko. Begira, azkeneko 150 metroetan baziru idela Dradriga, Entziguekunda eta Moslibren arteko lehia izango zela, baina azkenean jendea bidetik geratzen joan den einean, Barne Getunda errex eraman ditu, hemen pixu jaurtiketako atleta ikusten ditugu sariak jasotzen. Eta 4 final besterik ez luzera jauziarekin batera, 4 final besterik ez, 1500ko emakumezko eta gizonezkoak, eta 1500 eta barkatu eta 110 metro esitako gizonezkoak gehi, aipatu zela, luzera jauziko finala oraindik ere martxan dabilela. 4 final besterik ez, gaurko Ordizako mitina 9. ediziontan amaitzeko. Bueno, pues, mata una niña todavía 17 añitos, un fuerte aplauso para Marta Vitral, que está cansadísima de ello. Bosgarren saiakera luzera jauzian orain pixu jaurtiketako atletak ikusten ditugun bitartean. Leno aipatu ez dela bertan irabazlea Miki Gomez Faxa Playas de Castelloneko atleta izan da. Haueko amarrak. Ordizian temperatura paregabea, haize oso gutxi doia ez errez, medio fondorako asko eskertuko dute. Baldintza idealak. Humedade gutxi, egun hauetan Gipuzkoan izan dugunerako. Zerua guztiz garbi, beraz, esan bezala. Baldintza ezin hobeak ditugu. Baldintza ezin hobeak, hemen pixu jaurtiketak atletak beraien sariekin, eta Irati Michelena atleta donostiarra bere bosgarren saiakeraren bila. Momentuz, 6:28ko markarekin 3. doa Irati eta txaloak eskatzen ditu. Bosgarren saiakerantan ean oraino iritsi daiteken Irati. Tablatik urruti geratu da. Baina, baliozkoa da zen kesutan. Bueno, bere izena koreatzen dabiltzate hor nun baiten. Putxo bat urruti.
6.02ko marka, Aizea 0.0koa, beraz. Hori, aizerik ez momentu honetan, hemen ikusten dugu Bai. Ramon Zidekin izketan. Eta 1500ean txanda iritsi da, 15 atleta izango ditugu Zoya Naumov, Valentzia Klub Atletismoko atleta erbilanetan, eta hauek dira parte hartzaideak finalean. Marina Martínez, Maria Pia Fernández, Uxue Mardaras, Naima Ait Abliou, Diana Meluziakinova, Rosalia Tárraga, Idaira Prieto, Micaela Lebagi, Raquel Etxeberria, Ángela Viciosa, Jabote Gueret, Angard Davis, Julie Lejarraga, Mara Roli Grau eta leno aipatu bezala Zoya Naumov erbi laneta. Zoya Naumov bera beste edizioetan 800 metro eta 1500 metroetan hemen ordizian bertan ikusi izan dugun atleta. Eta jada martxan 800 metroetako, 1500 metroetako lasterketa. Rekorra dugu, lau bederatzi, 26, Belize Cleiret Merle. Serie honetan, Frantziarra. hainbat atletek lortu de horrelako marka, Bai. aurten bertan, eta marka oberena Diana Mesuilianikovak duen arren 4:060-rekin, egia da aurten apurtxo bat poligiago egin duela 4:09 baitan, 4:07 eta 4:07 lehiatu direla Marina Martínez eta Maria Pia Fernández atleta espainiarrak. Beraz, jada martxan, Zoya Naumov erbi lanetan momentuz erbi elektronikoaren pare-parean. Ea zenbaten pasatze duten lehenengo lareuna. Nahiko azkar, bat, laueko ritmoa da. Bai. Bi berrogeia, kilometro bakoitza. Bai, bat laueko ritmoa da. Klabau. Eta, a ber, ikusi beharko dugu, orain bosteuna, zenbaten pasatze duten. Ritmo pasango litzateke, bat, hogeita bat, mantentzen nahi du. Bai. Urrengo pausoa, ber. Talde guztia fila bakar batean momentuz. Ja, hortxe, aguantatzen nahi du pixkatxo bat. Apurtxo bat apurtu da orain taldea. Bai. Baina momentuz Oso azkarri joa, Marina Martínezek gurpila hartua dio. Bai, eske oso ritmo altua da. Eta ezakit besteek jarraitzeko gaitasuna izango duten ala ez. Bueno, a ber, sortzeuna. Orain pixkatxo bat despegatzen hasia da Zoya Naumov referentziatik. Bai. Baina, ez dakit orain ja. Bizortzi, beratzi, mantetzen nahi dute ritmori. Ritmori oso altua da. Argi dagoena da momentuz behintzat Marina Martínezek besterik ez duela eutxiko ritmo hau. Hombre, eske lau bateko ritmo bat da, eta markak ikusita ez dago inor ritmo hortan segitzeko. Bai. Eta, bueno, kilometroa pasatzeakon, ikusiko dugu, segurazki apartatu ingoa. Bai. Eta, nola korretxe ditun, ez, segitze du, ez aguanta apartatu inga, 2:42. Bueno, ostras, eske lau bostetik jaizteko aukera kate. Marina Martínez munduaren kontra eta atzean, bitartean beste lasterketa bat gertatzen ari delarik. Bai, marka... Lau egiteko aukeraka, Mikiña rekorra egingo du, seguro. Baina, moteltzen nahi du pixkatxo bat oraintxe, erronka gorra da, bakarrik gehatzea eta 500 metro aurren eukitzea eta... Oso bakarrik. Bai, eta ritmo altua junda gero... Momentuz argiaren erreferentzia ez du guztiz galdu, apurtxo bat atzean utzi du, baina ez du guztiz galdu, eta atzetikan hemen Idaira Prieto bera, Tárraga, Fernández, Lebagi, atzetikan denak badatoz, baina momentuz ez diote terrenorik hartu, eta nik uste Marina Martínezek eltsi egin diola erritmoari. Ni ustez lau egiteko baola,
parekatu dezake. Bazen ikustea, orain azkeneko metroa eusten dituen. Bai. Oso marka ona, oso marka ona. Bat, bi, hiru, lau, bai. Lau, berrogeita hamairu Marina Martinez entzat. Ke pasada, bai, izugarria. Bueno, bere marka suntxitu. Eta, bueno, a ver, milakoa, 2:42 pasatzen dute eta oso ondo korritzen ditu azkeneko bosteunak, bea bakarrik. Eta oso bakarrik. Bat 22an, oso ondo dago. Bai aurretik eta bai atzetik oso bakarrik. Lau hola korri gaiteko, bueno, oso forma honen dago. 1500 emaitzaren baitetan azkeneko jauztia Maria Vicentezentzat 6. saiakera eta ez da baliozkoa izango. Txaloak, Ordiziako gerradak Maria Vicentezentzat, baina hemen bukatu da bere konkurso hau 6:18ko markarekin nabari da ez dagoela guztiz pozik, baina hemen dugu mitineko errekorra egin duen Rina Martinez. 1500ko gizonezkoak jada kontrametan ditugu. Bai, eta marka oso onak daude, Erbilanetan Álvaro de Arriba. Horrekin, ikuste ja dena esan da gelditzen dela. Ez du behar presentaziorik, Álvaro de Arriba, Eurokopa txapelduna izan da 8 pista estalian, eta bueno, bere marka hoberena, 3 minutu 30 hemen ikusten dugu, Daniela Garziak 2:0005 marka, Marta Mitjansek 2:0021 marka suntxitu duela, lehen 8 metrotako aipatzen genuen lasterketan, hemen sari banaketan aipatutako lasterketa hortan, eta bitartean 1500ko gizonezketan hauek dira partaideak. Ignacio Fontes, Javier Mirón, Mohamed Abuetairi, Alexander Stitt, Gonzalo García, Adam Maijo, Aniol Borras, Alejandro Quijada, Saik Tescott, Abdurrahman Gelkidoglu, Jorge David Torre, Eric Guzmán, Jaia Auina eta Giovanni Filippi gehi leheno aipatutako Álvaro de Arriba Erbilanetan. Bai, eta, bueno, nesken karrerak ikusita 800 eta 1500 nivel nahiko parekatua. Ez dakit puntotan nola ibiliko dian, baina bat 2:49 eta 4:04 egitea uste nahiko parekatua dagoela. Eta hortaz izan dezakegu, nivel oso altua dagoela ikusi ditugun karreretan. Hala da. Argi eta garbi esan dugu hasieratik bazirudiela hau izango zela Ordiziako mitina zeinan maila altuena zegoen, momentu hori argi eta garbi geratu da. Azkeneko saiakera Irati Michelenarentzat luzera jauzian. 3. postua, podiumeko postua kendu diote. 5 zentimetro behar ditugu besterik ez postu hori berreskuratzeko eta txaloak eskatzen ditu. Helburu horren baitan Irati Michelena Balerdi, Atlético San Sebastianeko atleta donostiarra. Nuloa. Esango nuke baliozkoa dela. Bai, baliozkoa. Esango nuke baliozkoa dela. Bai, bandera txuria altxado. Bai. Bada? Bai. Eta ea neurketa nolakoa den 6:42. Nik uste luzea izan dela. 6:33. Gutxigatik 4. postua berarentzat. Hemen Ramon Zidekin hitz egiten. Maria Vicente orain. EITBko mikrofonoetan. Eta ja ateratzeko dira 1500ko finaleko atletak. Bueno, hemen mundu mailako atleta aipagarriak.
Marka amitinen rekorra, joan den urtean egin zuen Anas Esaili Marokoarrak, 3:14:44. Ea norbaitek erantzun dizaioken, Ignacio Fontesek bai. adibidez, Bai, gaina 3:42 marka du. gaina urten egin du Ara. handa. Zein izan da, ez dute geldituko lasterketa? Ba ez? Olo! Ba, Aserre Galanta arrazoi guztiarekin Bueno, esango nuke, baina hainbeste. edozein kasutan Jose Gomedarri... Álvaro da arriba, tiatzen aia... bai, esango nuke hori Javier Miron dela, bigarren postuan dijoan atleta, Bai. eta atzean Nacho Fontes. Bueno, hemen ere bai pixkat aipatzearren Realetik Zaragozako atleta Jorge David Torre ere bertan dugula. Aurten bueltatu zaigula Realera eta asko eskertu dugula klubarteko txapelketetan berarekin kontatu ahal izatea. Eta esango nuke Álvaro de Arriba ez dagoela erbilanetan, bezik eta lasterketan dagoela. Hirugarren dijoa. Bai. Duan hemen genuen informazioa ez zen zuzena eta Álvaro bera 3:37ko atleta. Eta karreratik kanpo geratu indan atleta zein da? Ba, erretiratu inda, Bai, Ba, Naranjasko... bai. Bai, hemendik ezin dugu ongi ikusi. Nik ez dut ezagutzen, agian... Hemen esan bezala Javier Mironek jarraitzen du erbia, inor gehiago ez, Álvaro de Arriba atzetik. Ignacio Fontes 6.-7. postuan dago eta ez dakite ze punturaino hainatzean egotea ez duen kaltetuko. Sortzeuna pasa berute oraintxe bertan, bat 53. Bueno, pauso ona da. 54 baitan pasaute zortziruna eta badirudi Javier Mironek besterik ez duela jarretuko hor Gonzalo García ez dakit izan ote den erretiratu den atleta orain. Eta Jose Arriba gehatzen aia, Bai. moteltzen nahi du, Bai. milakoa pasatuko dute oraintxe bertan, 2:22. Ba, Javier Miron arriskuaren kontra bakarrik utzi dute. Bai. Eta Ignacio Fontesek hartu du lana orain, bigarren postuan jada pixkanaka aurrera egiteko. Kanpaiotxa entzungo dute atletek eta ea Javier Mironekiko distantzia moztera iristen diren. Bueno, hortxe... Ematen du bere gainen bota behar diala. Bai, Erik Guzman. Bai. Nik Eta uste dut ez dutela mitineko marka hobituko. Eta Jose Arriba gelditu inda. Bai. Álvaro de Arriba ja retiratuta. Bai. Eta ea Javier Mironek eusten duen lehen postuari distantzia pixkanaka gutxitu doaz, baina baita ere metarako falta diren metroak eta ez dakit Asko da maio, Bai, abantaila handia daka, abantaila handia da eta ez dirudi Ignacio Fontesek azkeneko martxa bat duenik argitxuri urbiltzen ari da, argitxuri urbiltzen ari da, bai. Hortzak estutu ditu azkeneko metroetan. Bai, oso eta Javier Mironek 3:24 marka lortuko du. 3:24 berarentzat. 3:24 marka zuen beraz. Marka pertsonala, bai, hobetu du marka, bai, 22%. Bai. Haze meritua zeren, bai, sentsazioa izan da, azeleratzen joan dela, ez da? Bai. Bueno, argitxuria, kontrametan argitxuritaz nahiko urruti zegoen, eta gero hemen harrapatu ditu. Bai. Referentziekiko azeleratu egin du. Bai. Naiz eta bazirudien, Ignacio Fontesek abiadura hartzen, badu gainera indarra orain korrika jarraitzeko. Bazirudien gerturatzen zikoala, baina momentu batetik aurrera ikusi da distantzia ez dela gutxitu eta bera izan da hasieratik erbia jarraitu nahi izan duen bakarra eta horrek ere saria eman dio. Saria eman dio, bai. Oso ondo. Nik uste dut honekin bukatu dela
geratzen dira eundamar Bai, nahiko landakate, baina kenduta jarri, bai. Hemen irati du Bueno, hemen, bai, tximistako atletak okerez banago pertigan, orduan, beste bi atletek nuloak egin dituzte, lehen saiakeretan, eta begira nola, Aiora Pikabeak ez, 3:35 markarekin, 3:45 nuloa egin du, barkatu? Bai. Eta 500 euro etxera. Ez da gutxi. Arratsalde pasata. Bai. Eta hemen aipatuko ditugu orain 110 metro esietako atletak. Finalera pasa diren atletak, lehenengo kaletik Daniel Cisneros, bigarrenean Ángel Díaz, hirugarrenean Asier Martínez, laugarrenean Mendi Luis François, bosgarrenean Jander Herrera eta seigarrenean Hugo Chapado ditugu. Beraz, ea zeinek eramaten duen hemen mitineko saria, mitineko errekorra esan bezala lehen final erdian Asier Martínezek egin du. Eta hemen Fatima Diame bere entrenatzaile den Iban Pedrosorekin hizketan. Hemen ikusiko dugu errepikatua bere azkeneko jauzi hori. Hau lehenengoa, luzeena, hain zuzen ere. Eta horre, desberdintasuna nabaritzen da, lehen jauzia egin duenean zegoen argia eta orain jada gaueko 10 eta 20 direnean ordizian dagoen argiarekin. Begiratzen ari naiz nesken 1500 lasterketaren emaitzak eta egin dute marka pertsonala, bederatzi lehenengoen artean 8 egin dute marka pertsonala. Eta hori aipatzekoa bi lasterketa izan direla, Marina Martínez dena, gehi gero beste mitineko parte de guztiena. Bai. Aipatzearren ere, azkeneko lasterketa honen ostean jakin izan ahalko dugula puntuen arabera zein izan den gizonezkoen eta emakumezkoen kategorian atleta hoberena, horrek ere saria eramango delako. Eta hemen Marina Martínez Bidaira Prieto saria jasotzen. Sarien kontua azaltzearren badaude 3 kategoria desberdin, sari kantidadearekiko 1500 eta 800 metroak uste direla sari gehien banatzen dituztenak, ezta? Bai. Eta gero A proba horiek, non luzeeran 110 esietan, 100 metrotan eta 200 metrotan, lehenengo 5 ere saria eramaten duten, eta B probetan, pixua eta pertigan, lehenengo 5 ere saria eramaten duten, behintzat pertika jauzian bakar batek eraman du saria, beraz, ez dakit igual gradan norbait zegoen pertikaitera animatu zidekenik momentu ematean. Ez dut uste. Ez da proba errexena animatu, 1500 bat edozein ritmotara egindare bukatzen da, baina pertika edozein altura jarritare. Bai. Eta orain aipatu bezala, azkeneko finala, Daniel Cisneros, Ángel Díaz, Asier Martínez, Mendi Luis François, Jander Herrera eta Hugo Chapado, nor baino nor. Amairu 50 berako markak hiek guztientzat.
eta momentuz favorituena final erdietan ikusitakoagatik behintzat, Asier Martínez, atleta naparra. Bueno, pues Alicia, ¿cómo estamos? Nos queda una prueba, 210 metros vallas. Asier Martínez como plato fuerte. Y aquí tenemos a los triunfadores de la noche. Javier Mirón, el alicantino que ha venido de la Sierra de Sierra Nevada para triunfar. 3:34:22 marca personal. Coyona, Javier. Buenas noches. Gradan Javier Mirón itxalo egiten dioten bitartean, hemen ikuste ditugu banan mila egun berko balituzkete nahiko lan. 110 metro besietako atletak, hau Asier Martínez, momentuz, mitineko errekorra duen atleta, final erdietan egindakoa. Ziurrenik, bai berak edo bai beste norbetek hobetuko du final honetan. Mendilui François, atleta frantsesa, baina Grupo Empleo Pamplonarekin lehiatzen dena eta Iruñan entrenatzen duena baita ere. Jander Herrera. Eta Hugo Chapado, Unicaja Jaén Paraíso Interiorreko atleta. Aurten estanda polita egin du Hugo Chapado. No para de mejorar, más para revisar los pasos en el campeonato del mundo universitario, es Ángel Díaz. Por la calle número 3 de Euskal Herria de Iruña, es ni más ni menos que un campeón de Europa, un medallista mundial, es Asier Martínez. Publikoaren preferentziare argi dago. Asier Martínezen alde. François es ni más ni menos que Mendy Luis François por la calle Corto. También de sangre caliente viene de Cuba por la calle 5, Yander Hernández. No por ser el último, el menos interesante, ni más que por la calle número 6, Hugo Chapado. Bueno, pues hagamos magia una vez más. Los atletas a las órdenes del juez de salud. Azkeneko probaren unea iritsi da. Isnero, Díaz, Martínez, François, Herrera eta Chapado. Horren bai, baliozko irteera eta lehen postuetan Asier Martínez. Nor baino nor. Herrera edo Martínez izango da, garaile. Oso no. 13:26 hobetu du. Final erdietan ikusitako marka. Eta garaipena eta mitineko errekorra beste bin, Asier Martínez entzat. Pozgarria ikusta berriz bueltan Asier Martínez joko olimpikoak eta gero pasa dituen momentuengatik eta pixkanaka badirudi bueltan dugula. Bai, argi beste. Beste froga filina euki behar ezula. Bai, esikin. konfiantza. Bai, eta
Oso ondo ikusi zaio. Bai, François gelditu egin da, ez naiz fijatu zuzenekoan errepikapenean ikusi dut, eta ez da metara iritsi. Hor dugu, mitineko errekorra eraman duen Asier Martínez. Honekin Amaitu da bederatzigarren edizioa, hain zuzen ere. Beste mitin bat, Bai, hirugon artean, eta bueno, gero eta nivel altua Bai, ikusten beste- dugu urtetik urtera. argi dago abiadura honetan maila igotzen jarraitzen badu, agian hemendik urte batzutara Bai, izan da ikuskizun handiko. Lantxukun egite dutela Bai. txindokiko jendea, nik uste Eneko Agrezabal eta Gorka beharra Satrustegi, dugula bai. bai Gipuzkoan, bai Euskadin horrelako txapetiketak eukitzeko. Ea orain hasi berri ez dakit dituzten edo hasi berriko dituzten ministadioko obren ostean ez dut esango horrelakorik, baina bueno, aurrera pausu txibiak ematen diren pixkanaka ere Donostira gerturatzeko horrelako atletismo txapelketa bat. Bai, hemen izugarrizko meritua daka, hemen Ordizia bezalako herri batean horrelako mitin bat antolatzea. Baina hau da bidea, ez? Pixkanaka, lehen urtetan agian profil baxuagoko mitin batetik hasita, eta pixkanaka prestigio hori irabazten joan da, eta nik uste gaur egun niri gertatu izan zait, ez? Espainia mailan konpetitera joan izan naizenean, hasiera batean inorrek etzekien ezer Ordiziako mitinaren inguruan, eta gaur egun bertara zoazenean, akaso kontaktoak eskatzen dizkizutela, edo erreferentziak, ona etorri alizateko. Nik uste mitin prestigioso bat dela, bai medio fondon, baita ere abiaduran bertan ere. Bai, kokatu india hor, eta, bueno, uste ez, ikusi daiteke urtetik urtera marka hobeagoak ikusten diala, eta nivel altuagoa baita ere. Bai, eta batez ere hori, medio fondon eta bai esietan eta baita abiaduran ikusitakoa, gaur luzera jauzian ere ikusi egun konkurso hori, estatu maila eta baita ere Europa mailan ikusi daiteken Diamond League zirkuitotik kanpo maila gorena dela. Eta Diamond League zirkuitan bertan ere gaurkoa baino maila asko altuagoa ere ez dagoela. Bertan hemen gaur izan ditugun atletak bertan ibiliak direla. Eta balioan ipino behar dela, honea etortzea eta gertutik ikustea olako atletak eta olako atletismoa, aukera bakarra dela, eta, bueno, aukera gehiago gorten badia, ondo, baina bestela balioan ipino behar dela. Bai, argi dago. Eta pixkanaka jendea retiratzen doa. Bai. Errepikapena ikusten dugun bezala, ea zer gertatu zaion François, hemen malditu egin da. Jani dula, ez? Bai. Frogonek behar du prezisio bat eta edozein detalle kanpoan usten dizu. Da oso zaila abiadura hortan ez hile gainditzea. Hala da. Eta bai, zaila da. Azkeneko sari banaketen faltan, nik ja jendea ogitartikoarekin ikusten. Bai, usaia iristen zaigu. Ikusten ere ogitarteko bat jateko garaia iritsi dela. Beraz, Gabriel, Imanol, eskerrik asko beste behin, eskerrik asko baita ere Ordiziako antolakuntzari gurekin ere kontatzearen beste urte batez, eta espero dugu. Datorren urtean bai hemen edo baita ere pistan, elkar ikusi. Beste olako mitina aukera aukitzea beste ikusteko berriro, eta komentatzea baldin bada, hobe, ez?
baina behintzat egotea eta ikusteko Bai. egoteko, bai. Egon seguro egongo garela. Bai. Nola edo ala. Así que, bueno, ni eskerrik asko bakarrik izango nuke eta aurreko urte arte. Hori da, agur. Eta luzerako gauzean protagonista nagusi izan diren emakumeak hementzen dugu. Goazen gora. Hoxan apareció ahora Kutxaren izenean sariak ematen Sazón. Las mujeres en salto de longitud conseguido los siguientes puntos. Primera postura, Samantha Leil. Bigarren tokian Denise Vega. Eta txapeldun campeona, Fátima Díaz. Neska nagusian Fátima Díaz eta Samantha. Eskerrik asko, muchísimas gracias por el espectáculo ofrecido. Bueno, izelatik dugu horretik aborretzatuko dugu hasierri bizkore bat zentzela Xer Martínez Zoriona. Eta guztietik oso arro. Eskerrik asko hasier gainera eman duzu guztiagatik eta orain jasoko duzu sariagatik beste bide guztiekin batera. Y vamos ya arriba. Hasierrek gaur erakutsi duen nagusitasuna berekin parte hartze horietan, bi lasterketa bikain izugarri ikaragarri horietan. Goazen sari emate hortzen joanen kaballeroaren eskutik urrezko aza sari berezia horrizia bizi herria udalaren izenean. Ahí está la foto de los tres campeones. Eta gizonezko atleta honenaren saria ere gaurkoan Asier Martínez-entzat, beraz Asier, ez gaitxik, guretako beste mitineko gizonezkoetan atleta honenaren saria zuretzako da Asier. Hori da urrezkoa za.